Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon astelena berriro ere, eta gu 581 aldiz zuekin arratsaldeko 2 ordu hauek igarotzeko prest gaude. Bai, Inigo, gu prest gaude, baina ez dakidana da June prest egongo den. Pasaden astean jai egin eta ea orain gogoratzen den saioa nola egiten den. Bueno, Tolosara bintzat iritsi naiz eta ez da gutxi. Baina badakizuen nork egon bertzuen prest pasaden asteburuan. AB azterketa egin dutenek. Astegunetik larun batera, 14.000 zazpireun lagun bildu baitira azterketak egiteko. Euskara zuk zergatik guk Euskara zuk zergatik orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara gaitasuna egiaztatzeko azterketak egin dituzte Irunen, Barakaldon eta Gasteizen. Baina Euskal Herritik kanpo ere aurkeztu da jendea. Bartzelonan 35 pertsonak eta Madrilen 9 egin dute azterketa. Jende asko bildu da bai, baina badakizue batzuk iruzur egiten ere saiatu direla. Webgune batzuetan jendeari euskarazko azterketa egiteagatik ordaintzeko prest zeuden batzuk. Mutil baten bila ari naiz euskarako C bat azterketa egiteko 2.000 euro ordaintzeko prest nago bezalakoak irakurri zitezken. Wow. Hori bai, astakeria. Jendea burutik jota dago. Baina, gaurko eguna egun bikaina da horrelako astakerien berri izateko. Gaurko eguna, astoaren munduko eguna baita. Ara. Astoaren munduko eguna bai, Razik Ark zientzialariaren ekimenez sortu zen, ugaztun honek pertsonen bizi kalitateari egiten dion ekarpena ezagutarazteko bati bat. Munduko egun honen bidez espezie hori kontserbatzen ere lagundu nahi da. Ekinoen bizi baldintzak eta zainketak hobetuz, tratu egokia emanez eta elikadura egokiaren bidez. Asto artean gabiltzala burura etorri zait efemeride bat. Hala ere, bakoitzak lotu bezala nahi duen modura. Gaurko egunez, 1945 nazien hegazkin batek Kontxako hondartzan lurra jo zuen. Naziak, zinkinak, fascistak, matxistak, gainera anarkistak, naziak, zerriak, naziak, zinkinak, fascistak, matxistak, gainera anarkistak. Muñen kadeko kabroiak, errobotan zerako morroiak, arrazak kulturak suntxitzen, edako mendira sentitzen, bigote fascistenak. Bigarren mundu gerra bukatze hartzen, Hitlerrek bere buruaz beste egina zuen eta sobietarrek Berlin hartua zuten. Hegazkinean Leon de Grel ofizial nazi belgikarra zioan iasean, beste 2 piloturekin batera. Hegazkinak Frankoren Espainiara heltzea zuen helburu eta erregai faltagatik Donostian lurreratu ziren. Aliatuek heriotzara kondenatu arren Espainian babes hartu eta Malagan hiltzen de Grel 87 urterekin. Donostian lorra jo zuen hegazkinak eta egun berean Bigarren mundu gerra amaitu zen Berlingo bataiaren ostean. Armada gorriko soldaduak eta partisanoak 800.000 emakume soldadu buru zituztela Berlinen sartu ziren Wehrmacht Alemania naziko armadak errendizioa aurkeztu zuen arte. Lagunek da rock and rolla, San Dios kortako, gure beizeko ormangora, egun bidireta, etorten basara. Bigarren mundu gerra 1939 eta 1945 urten artean mundu osoan edatu zen gerra izan zen. Munduko herrialde gehienek, tartean potentzia handi guztiek, aurkako 2 aliantza militar osatu zituzten, aliatuak eta ardatza. Parte hartzaile handienek euren ekonomia, industria eta zientzia gaitasun osoa jarri zuten gerra irabazteko esfortzuaren alde. Gizateriaren historian hildako gehien eragin duen guda izan da. Munduko biztanleen 2 hil baitzen. Horietako gehienak Sobietar Batasuneko eta Txinako zibilak. Gainera, historian bomba nuklearrak erabili diren gerra bakarra izan da.
Ondorio asko ekarri zituen gerrak 60 milioi lagun inguru hil ziren. Gatazkan parte hartu zuten herrialde gehienek krisialdi ekonomiko larria pairatu behar izan zuten eta muga berriak sortu ziren. Baina badira beste gerra mota batzuk ere, gaixotasunei lotutakoak adibidez. Beraz, aipatu gabe ezin utzi, gaurko eguna obulutegiko minbiziaren munduko eguna ere badela. Mi vida se tambalea, me ha robado la atención y me hace perder la calma. Pero a ratos me devuelve a mi rutina y de nuevo amo tanto lo que a veces descuidaba. Menudo revolcón, menudo revolcón. Suelta, grita, Obulutegiko minbizian munduko 7. minbizian motarik ohikoena da eta urtero 250.000 emakumeri baino gehiagori eragiten die munduan. Orokorrean patologia horrek ez du sintomarik izaten lehen etapetan eta pelbisera eta sabelera zabaltzen denean detektatzen da. Orduan zailagoa izaten da desagertaraztea eta hilgarria izan daiteke. Sintoma nagusiak sabeleko antura eta mina, beherakoa eta edo idorreria, gozea galtzea, baginako odol jario anormalak, pixua galtzea edo bizkarreteko mina izan daitezken, eta arrisku faktoreak normalean ondorengoak dira. 50 urte baino gehiago izatea, familia aurrekariak izatea, hilekoa oso gaztea hastea, ordezko hormona terapiak edo ugalkortasunerako tratamenduak aplikatzea edo menopausia berantiarra izatea. Gainera, kalkuluen arabera, kasuen 70% berandu diagnostikatzen da, gaixotasunaren etapa aurreratuetan. Horregatik, jendea kontzientziatzeko asmotan eta gaixotasunaren inguruko ikerketako hobetzeko ospatzen da gaurko eguna. Erredurak orgainak zimurrak, zauriak erredurak orgainak zimurrak, aldakak orkatiak urlarak zintzurrak, dantzaraztean dardar egiten du lurak. Gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu, gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu, hanka batek aldatu, bestea sustraitu, zeharkatzen hauenak gurutzatzen gaitu. Maiatzaren 8 beste gaixotasun baten eguna ere bada, talasemiaren nazioarteko eguna ospatzen da. Talasemia odol nahasmendu hereditarioa da, eta horren bidez organismoak hemoglobina gutxiago sortzen du. Horrek globulu gorriak suntsitzea eragiten du, eta anemia ere sortzen du. Efemeridearen bidez, ohikoa ez den gaixotasuna ikusarazi nahi da, eta patologia goiz detektatzeko eta tratamendu eraginkorra emateko ikerketak garatzen lagundu ere. Kontzientziazio hori lortzeko gaur gaiaren inguruko jardunaldi, topaketa eta ponentziak prestatu dituzte herrialde ezberdinetan. Gaixotasunak, gerra eta istripuak gaurko egunez. Baina gaurko egunean baditugu beste gai batzuk, ezta? Bai, gaur Idoia Xalmadator kafe hartzera eta gurekin hitz egitera. Gurasoek erosi aldizkizuete antierisorgailuak noizbait. Hitz egiten alduzu sexua zuen inguruko nerabeekin. Kontxan lurra hartu zuen hegazki naziaren inguruan ere arituko gara. Eta keto dieta edo dieta zetozenikoa ekarriko digu Maili Etxeberria gurera. Aizue badena prest dugu orduan, maiatzak 8 ditu gaur eta astelena da, eta gu zuekin hemen aritzeko prest gaude naiz irratian zarete, 2. kafean. Gogoratuko alda nola egiten zen hau zuekin azken asteetan gugandik urrun egon den emakumea. June Romateti barguren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo altzea? Bai, Bueno, esan ditike. bai, hainbesten. Bai. Ondo. Zuekin entzule zareten horiek gaur bazkalostean saioa egin beharrean siesta egin nahi zuen emakumea. Eta ez da lehenengo astelena hau gertatzen zaiona. Baina tira. Goiuri ez Arandia, gora bihotzak! Ondoloin. Ez, esnatu, beka! Ez, ondoloin. Ez, esnatu? Ondoloin. Horrela, gidatzerik aldagurdi hau. Astoaren nazioarteko eguna gaur, tani asto, mando, eta ez da gizar gehiago. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur 2. kafeak 581 du, arratsaldeak 4 eta 15 puntuan oraintxe, maiatzak 8 hemen zuzenean zuekin, naiz irratian 2. kafean ongi etorri.
aurpegia guzti dut, betiko lez, monotoniaren. June Romateti berguren, zein da zure maite duta? Pixkat zaila intzaitze negatibo neon, baina bueno, lortu ez zerbait. Maite dut asko azkeneko, irakurtzen nahi naizen liburuak eman diten sorpresa, ze banezkan nola esan da liburu hona zela edo gustora irakurriko nula liburu hori, baina beldur pixkat ematen zian ze da saga oso famatu baten prekuela bat, da Gose Jokoaken liburu berria, eta pixkat beldurtutan egon, baino egia da azkeneko egunetan etxetikan ezen izan deten ezatea asko irakurtzen aitu naizela, eta oso gustora irakurtzen naizela, ez dut bukatu oraindik, baino bai, oitan ere maite dut, gustatu zi liburua. Bilatzen oreka. Zinen, morroi bihurtuna Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Begira, ez daukat bat ere argi. Ara. Ideia batzuk dauzkat. Beraz, Idoia Xarmari galdetuko dioguzuk pentsatzen duzen bitartean? Bai, eskerrik asko. Nik bitartean anekdotat kontatuko dizuet. Entzuten ari gara Nil taldea, Idoia Xarmak ez da berak ezagutzera eman zigun, baina behintzat horro hasiera-hasieran ekarri zuen gurera. Eta desente gustatzen zait, eta azken astetan zuzeneko akustiko batzuen bideoak ere atera dituzte, eta, hori bilin naiz ikusten, da kontua lehenkoan jo nintzala Tolosako taberna batera, eta zion zerbitzari bat Nileko abeslariaren berdin-berdina, kistonan zartzen nion. Eta inguruko izaten, tipa hoi, Nileko abeslaria da. Eta ze, tio, ez zuen Nil nintzun, ja ez da hasiera, ja euskal musikan jarraitzazu pixkat Nil, eta gaina taberna horrek koberturarik ez du. Hanik argazki erakutsi nahian, eta hori ginen, tolako batean agertzen da beste lagun bat, eta ez du, ze izate, eta eske, zautzezu hau eta beste, eta sonatzei Nil bai da, eta ez daukik kistonantzak abeslarianak, eta ez du, igual, baina hoi nire aixeldi taldeko bat da, eta ez da Nileko batenik, bale, listo, argituta, hor txegatu ginen. Baina jarraitzen duten, musika egiten eta pozten gaitu, eta bideoklipak egiten badituzten gantxa dezatela berriro Idoia Xarma. Esango zauzarai daukola Tolosaldian gemela bat. Bai, olako batean egin barko du junta behar nortara bertopatzen duen, eta zuk esango dira zu Idoia, badaukain beste antza, edo ez. Vale. Nik esan zuzenan ez ditut ikusi, beti bideo bitartez da, eta igual ez hainbeste, baina bai, nik airetxo bat ola hartu nion, eta orduan ebilen. Zein da zure maite dut, Idoia? Ni nibilen zain, justo, goiurekin dauen igual, berre, salantza bat, ero beste, baina, botakot. Zango neuke diela, maite dut ez bat, eta maite dut bat bixak batera, eta maite dut esa, doia porra lotuta, lagunartian eta, planak antolatu bihar dienean, baina antolatu bihar dienean, hori, egun osoko gauza bat, bidalako hau edo bestia, eta proposamenak bota eta bota, baina proposamen horrek rutzien geraketan dien momentu marabilloso hori, nun ondo dauzen eta orokorrian jentei guztadako, baina muten dien erantzunak izaten dien, bai, baina igual behiratu inbiko zan beste gauza bat ez da izer, baina ez daue beste ezer proposatzen. Eta horrek sortzen dauen hastio puntu hori, jartzen doz apur bat, bajo nabitzen duz, oso ilusio handixakin, aurrera eruan lehizken gauzak, eta dana aizeleki hola oso motibantia, baina horrek itxendu zapurrat desimpletia. Eta maite duta da, benetan bat-ematek esaten da benean, orduan zer, hau, eta jartzen daudan aporrat ordenian, eta zaten duzunean, venga, berriro gauze, aflote. Beti pertsona berbera izaten da, ez? Hori egiten duena. Esango neuke gure kasuan ez hainbeste, baina bai, momentuko, nik adibidez, momentuko bajoi horretan ezin izen ez duteuki indarrek itxeko, hau, eta beste batek atara duzulan afloteta, hori, laguntasunan joan etorriak. Ni askotan olagotan gertatzen zait, igual, nabil tope eta ez dauke denboraik iritzi emateko, orrun da. Zein da fetxa, ados, denarekin bai. Baina hori petetagat oso zilegi dala, baina ez erantzutia, esebe eta, olakuak. Eta gau, denarekin bai danean, ezin dezu kejatu, behin plana egin da, ez izan plana gustatu. Bestela pelarrondoko bat eruan gozu. Hori da, denarekin bai, eta gero da, pues, hasta, hau, sin más, baina nik denarekin bai izan, eta atope guztiarekin. Nor, zion, erabat sututa, ez da gizu zinean Goiuri, edo Idoia
dabila edo jendeari proposamen bat egin WhatsApp taldean eta erantzute duten printzipioz bai. Zuzea, ezta? Banekin gertu zegoela pelikula. Segura da esan printzipioz bai. Zer esan nahi duen? Printzipioz bai, beste zer esan nahi hoberik ez badukat. Bai, Oh, wow. Zuk proposatzen didazuna, baina hobea den plan bat suertatzen balin bazait, ura egingo dut. Ja. Hori esan, nik ez. Eta batez ere, ez onartzen, balin bada, aurrez, ez dakit, denborarekin pentsatutako zerbait. Ja. Esaten badizut, gaur da maiatzak 8. Ekainaren 12an kuadria bazkaria egingo dugu. Libre zaudete eta batzuk bai, tal. Printzipioz bai. Vale, libre balin bazaude, jazta, jarri, hau daukazu, eta beste zerbait agertzen balin bada, esan, ze kuadria bazkaria daukagu, ja jarrita dago. Printzipioz bai, boa. Eta horrekin lotuta, nik daukote galdera bat dela, proposatzen denean gauza bat, adibidez dela, bai, bazkalduko usapatuen. Niri adibidez ez, baina inguret bauket pertsonat sekulako amorra boten dutzana, idaztiak gentiak, nik ez. Beretako bakarrik erantzun bieko leukie bai eskuak. Tan, nien guzti zadoz horrekin, porque azkenean da, irakurriot, ezin azfan, eta erantzun ditzen dut, ez da zeiritze dago zuen. Nola, hemen bi irakurketa ikustitu nik eta. Bat da, nik planteetan dut, imaginau, zapatu honetan bazkalduko lauro batera, o amarrok, berdi jat. Eta erantzuna izetia, nik ez, oza, jentiendako erantzun bieko leukie bakarrik bai eskua emun aldauienak. Nik badaukat nere burun estruktura bat, noiz erantzun behar duten denek eta noiz ez. A ber, venga, ba. Balin bada, orain, 6etan saioa bukatu eta kalera irtetzen naiz. Eta idazten dut taldean. Libre nao, norbait kalen dago momentu hontan? Bale. Norbait libre orain, kaletik zabiltzate edo, ez dakit, ba, Donostiara juten ez, eta Donostitik zabiltzate, orduan erantzun behar du, bakarrik badauenak. Bakarrik libre dauenak. Ze orduan nik egiten dut, eta orduan gertatzen zait, idazten dut, eta nago erdi zai erdi ez, ze aber libre dago norbait, eta mezuak, pa. Eta ez, eskeren egun nere osabai, eroizitzaion, mugikorra lurrera, eta jun behar dut, bere etxera, konpontzera, eta, bale, jazta. Bai. Ya está, osea, jakin nahi dut norbait, ea badaun momentu hontan kalen libre, edo ez. Baina balin bada, urrengo igandean, ez egin parra. Urrengo igandean bazkaria antolatzea pentsatu dut, eta etorriko zarete, orduan, denek erantzun behar dute. Bale, guztate jat. Goiuri, badakizu zer? Gorka Santezanek dio, ni libre nago, Goiuri, zen nahi zu. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan. Bide batez, Gorkak esan du, kaixo irukote, zer moduz, nire maite duta da atzoko zelako atxaldea txikiren ikuskizun berria poltsikoko antzerki jardunalditan. Ta gero eguzkia iluntzea ikustea, grosera, ze plazerra. Beraz, txikik ikuskizun berria du, gainera elkarrizketatu genuen, poltsiko antzerki jaialdiko saridunetako izan zenean, baina nik eneukan buruan estrenua oraintxe zuenik. Beraz, eskerrik asko Gorka, eskerrak zu euskal estena guztiaren pendiente zauden. Gorka, nik aletzen badizut, Gorka, nil taldea zagutzen duzu, igual ja zuzenan ikusiko zenituen ere bai. Horrela behar du, euskal kultur militantziak horrelako beharko luke. Ostras, hemendikat ze ona hori gertatzen zait nei ere, ni libre nago Goiuri izena idezu, bueno, iso kontatu dugu. Doktore, zaren hori. Ba, maite dut, faltatzezki gora indigo, Goiuri, zurea eta nere. Bai. Nik nago. Nik bi dauzkat. Bi? Bi. Baina bat gaur. Salduko diazu bat? Ez tira oso salgarriak, oso personalak dira. Ziarrexak. Superlaguna gea. Ja, baino... Nik kontatuko izut bat, ager balioko lizuken. Bueno, esatik ikustazu baiez, bestea, baino... Ikusten dut nahiko... Bereko izaudela. Maite dutek. Maite dut toksikoa daukat, beraz. Tena nerezako. Bota.
Atzo atera nintzen aspaldiko partez, ez da inbeste zeran egunera atera nintzen, baina bueno. Zera, Piraguan ibiltzea. Tolosan nahiko laino zebilen eguna, Donostialdean nobetu ematen du aruntza Eta antxe joan nintzen, pazientziarekin, eta Piragua horretzen dudan tokien Piragua gehiago daude, federaziokoak, eta esan igual gaur olaturik ez dago olatu hartzeko, trabesiako hartu eta pixket itxasoruntzatera, eta nibili nintzen, nire tamainukoren batea bazegoen, ze nintzen euskan probatuta, eta egia esan kostatze zait Piraguak nire tamainukoak izate. Aldaka zabala dauzkat, hankaluzeak, ez da ainarretxe izaten. Eta batean topatu nun bat, perfecto. Baina, hombre, itxasoratera bainoren probatuko dute eskimotajea, buelta emateko gaina izen Piraguanekin, ze ez dut inoiz erabili. Bai, baino, pixkat olat, atea nintzen kanporaldea, irla pasa nuen, Donostiko badian, eta hori irla pasata, itxasoa pixkat aldatu egiten da, itxasoago egiten da. Eta, ez egon ikarrezko itxasoa, olatu pixka bat, trapaia pixka bat, dezegon gortoson pixka bat, esan, hombre, bakarrik zoaz, irratirik abezoaz, normalean itxasora ateratzeko irratiara eman behar da, igual buelta man, ze hemen bolkatze balin bazu deskuido, neozin momentutan tontonein da, eta ez paezu eskimoa ateratzen, pixkat liadita da. Txaldea da, egual diona dago, barkuek ibiliko dira, norbaitek aterago zaitu, baina pixkat liadita. Buelta mango, eta justu buelta manun, eta irlaren babesera berriro ninduela, beste piraguista bat. Eta zan, Xabi Etxaniz, euskal piraguismoaren izen onditako bat, dala niri eskimoa egiten erakutsi dena, eta gozasko erakutsi zida. Eta horren, zitezu da, atean nahi zorrea Xabi, baina enun garbi ikusten, bakarrik, eta pentsatu ete, baina enun piragu ezagutzen ez da izerta. Guazen, eta zanon, bakarrik nahi izan imatzen, zurekin, guazen. Eta izan zen, agerpenola segurtasunik ere ematen agerpen horietako bat, ze joan ginean barrura, ibili ginean, antxe ibili nintzen eskimoak egiten, ateratzen enunean bere puntarekin ateratzen, hor txigalki, eta bultatu ginean, kasualitatea aspaldien topatu, enun ikusi, eta juistu antxe nila zuhurtziaren kaka hortan nebilela txip, buelta ematen, agertu zen, eta, maite ditutulako agerpenak, eta, orokorrean, erronka baten aurrean edo zerren aurrean segurtasuna ematen diguten pertsona horiek, ez? Eta nik buelta eman nun bezalaxe, beha ikusi nuen berriz ere barruak ajo nintzen, guazen, bai, zurekin dudario, Eta hori da nire maite duta. Goiuri? Bale, ez ziten balio. Ez ziten balio, ez? Besteak ustet ez da, horretik. Bale, lasai, da zer kotatzen. Ez baina, ez que bereko iztaude zure maite dutekin, eta ez dakize, bakize, Lieren zuten jarraituko dugu. Ez da ipatu baina eramaten da temazo bat, bestiala. Eta hoi iraganeko Lier. Iraganeko. Hain dut borte batzutakoa. Hain iraganekoa, sismografo eta lurrikana. Tutankamon izango basan be. Bai, horretik ez, baina, baina, hiru disko daude horria tartean, eta bai. 2018ko da disko. Kantua barkatu, Tenpluak erre diskokoa. Goiuri, improvisatu aldezu zerbait edo hasingo gea? Ez, gauza da, asteburuan zer pentsatu ditudala maite dut pare bat, baina orain egan egin dute eta ies egin dute baino oroitu naiz batekin. Aurrekoan ari nintzen lagun batekin WhatsAppez hizketan. Eta enuen oso argi ea ondo ulertzen ari ote ginen ala ez. Badakizu, azkenean idatziz eta pixka bat zaildu egiten dela komunikazioa, naiz eta emotikonoak eta audioak eta ditugun, baina hau idatzizko elkarrizketa batzen, eta ez nekin hor sarkasmoa eta ironia eta ondo islatzen ari ote ziren. Eta orduan lagun batekin, beste lagun batekin, hirugarren lagun batekin, aipatu nuen, eta erakutsi egin nion elkarrizketa. Eta esan nion, begira, lagun honekin ari naiz hizketan, eta hau gertatu da, zer iruditzen zaizu zuri mezu hau, eta orduan hirugarren lagun honek lagundu zidan, beste mezu bat idazten bidaltzeko, lehenengo lagun horri. Eta pentsatu nuen, ze graziosoa, beste pertsona honek, mugikorraren beste aldean dagoen pertsona honek, ez dakiela, oraintxe jaso duen mezua, zenbat buelta munduan, bi pertsonen artean idatzita dagoela. Eta handik ordu dira edo, geratu nintzen beste lagun batzuekin, garagardo bat hartzeko. Eta batek kontatu zuen, bai begira, eske mutil batekin hizketan ari naiz, eta enekien nola esan geratu nahi nuela bihar, eta enitzen ausartzen, eta tal, eta nire aizpak lagundu dit. Eta nire aizpak idatzi du mezua, eta mezu hori bidali diot. Eta pentsatunen, hemen ere, bi pertsonen artean, mezu bat bidaltzen, besteak jakin gabe.
Eta orduan geratu nintzen pentsatzen, zenbat mezu jaso ote ditut, pentsatuz, ez dakit, hau, Iñigok idatzi du edo Junek idatzi du, eta agian... Eta Idoia Xarmak lagundu dugu idazten. Hori da. Eta agian egon dira beste 3 pertsona horri inguruan mezu hori josten. Kontu da, Idoia Xarmarekin idazten bali madu nik adiez mezu bat zuretzat, gero inbarduna da Euskalkian filtroa. Benetan? Beste larrapatuko luke. Ez, baina guretu esan. Ulertu dut igual sekula bialdu dutela nik mezu bat, eta zazta zuela ulertu edo. Ez. Baina imaginatu elkarrekin idazten dugula, eta bialtzi duzu goiuriri, eta da como... Euskalki hau ez da zurea, ez? Berez xarmi aukiko leuke, nik, zuek saiatzia, porque batzutan itxenduz. Ukitzen duzun denak du xarma, Idoia Xarma. Baina niri grazia itxenduz, porque zuek batzutan bai idazten doztasun. Bai. Eta, en plan, ez dakit itxenduen nitaz barreitxeko, en plan, nirekin mimetizatzeko, ero? Ez egiten du daukalako nortasun linguistiko eza. Eza. Bale. Bai. Bala, neri bepasata jatori, adibidez, lagun bergara tarpila bat dauzketa, de hecho, irratixan, beste proba da itxendote bergarako gaztetxean, etxapa irratixan, eta askotan konturatzen az, gure barik beste lagunak bergararrez itxen dago les berba, hor faten da. Bergarakua. Tira, uste dute... Horixe, zen nere maite dutan moztu bindiazo, baina bueno. Oi, txika. Bai, barkatu. Hola izan bada benetan bazkaldu. Bazkaldu. Ez que gozetuta etornez gaur barkatu. Hor frigorifiko antaparrak daude. Sismografoa talurrikara bando berean indartu gara. Bueno, entzuten dituze barreak hemen ez zaintzule, Ez que, esabion... Hauxe da gure patua. Nire defentzan esabion apur bat, dala, ezken aldixan, zeo zer, nahiko neukena baino sarri xeu pasetan da bilena. Gauza bat esatera fan, eta fonetikoki oso handixa daukon beste hitz bat esan, edo zuzenian, ez. Asko gustatzen zaite erabiltzen hasiko naiz. Horrela izan bada, benetan bazkaldo. Wow. Vale, listo. Ya está. Barkatu. Ya está, es que prest ya urrengo bi ordu terdia egiteko. Entzule aurgarri hori, arratsaleko 4:33 minutu zuzenean naiz irratian bigarren kafean, pulamentuari jarraipena emango digu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tira basandakoa Idoia Xarma hemen da eta guk sexualitateari buruz, ziketa sexualari buruz, ardurari buruz, adin mugei buruz, horri guztiari buruz hitz egin behar dugu, ez dago Juri hori kontatu didazu. Nik ez dut Idoia Xarmarekin atxabaletak euskeran hitz egiteko paradauki gor. Atxabalta. Atxabaleta ez. Atxabalta. Edo aretxabaleta edo atxabalta. Atxabaltakoan. Erdibideko monstru hori ez. Jende asko kiten du. Bai, asako jentek. Bai. Erdibideko monstru. Bai, atxabaleta. Mesedez. Zego, Juri? Bai, mi berba hortaz. Bai, baina... Esan zarreratxo bat egin behar nuela, baina... Ez. Bai, mesedez. Musika jotzeko. Hola, nola gauden! Nik barkatuko diazu, Idoiari biztazo hauta diot, eta hemen jartzen duena ez dut irakurriko. Ez dena nire buruan dago. Baina hasi zarete, atxabalta, eta esan dut, ari dira gustora, eta ni xili geratuko naiz. Bueno... Oso astelentxu, asuntua. Bai, oso Kristo astelentxu. Vale, oso astelentxu. Asuntua eta nola astelena dan, Idoia Xarma etorri da eta io musika bezala. Wow. Irati Etxeberria lankidean da, ez dakiz pentsatuko duen gutaz, baina Irati mesedez ekarri duzugo Juriri maite ez duen kafe horietako bat, zerbait eragiten duen beregan, edo ez dakit, edo Coca-Cola bat nahizun lehenota ez du hartu, horrekin zaude, hartu du? Hartu du. Bai, ez dut ikusinik. Naiz konturatu. Tolerantzia da jako horrei. Ez zarete konturatzen ari. Zer?
ari naizela nerabe plantak egiten. Gaur hitz egin behar dugulako nerabezaroa eta sexuaren arteko harremanari buruz. Eta horretarako aitzakia askotan egiten dugun bezala interneteko eztabaida batetik hartu dugu. Ze askotan hitz egiten dugu hemen Twitterren topatzen ditugun gaien inguruaz, ikusten dugu jendea haserre dago GKS eta Ernairen arteko zerbait egin eta agian esaten dugu, irratian komentatuko dugu. Edo jendea haserre dago Wallapopek egin duelako marketing kanpaina bat eta orduan batzuk alde daude eta besteak kontra. Eta horrek baimena ematen digu, hitz egiteko marketingari buruz orokorrean, eta horrelako asko egiten ditugu. GKS Ernai alare pixkat ezin flauta dago, gatazka hori. Ez du titularrek ematen ja saretan dezer. Saretan. Hori izango da, zuk uste duzuna. Jarraitu dezaket. Jarraitu. Vale. Eta ikusten nerabea naiz. Eta orduan, Twitterren topatzen ditugu horrelakoak, baino badaude webgune, beste mota bateko webguneak, zeinetan eztabaidak are eta likatxoagoak izaten diren. Eta horren adibide dira foroak. Eta gaur foro batean topatutako eztabaida bat ekarri du Idoia Xarmak. Eta hori ez bada sarrera bat? Vamos. Eskerrik asko. One bourbon, one scotch, and one bill. Falta jakun jeiki eta hola pularri. Txalo etxe hori. Orain Idoia hau jaso behar duzu. Bai, ez, bueno, guztako baten apurat gehiago kokatze aldera, esto ya, bueno, lehenko gauzia... Gehiago. Ez, bueno, lehenko gauzia, aspaldiko, isa, hiletapiku da, ez naturela, eta faltan bota zaitxuet, hori azteko. Hola, datutxo moguan. Eta beste gauza bat, ez neuke izango, barriketa gaixea bereziki danik, ez, sexualitatea nerabezaruan eta, baizik eta nerabeiek jaso biharreko hezkuntza horren barruan, ze puntotar arte, zelan desberdintzen dan, nun, norbanakuen eskubide, ugalde eta sexu eskubideak bermatuta egotia, eta etxietan jaso nahi dan hezkuntza. Gai oso zail bada, eta betxo gogoa dauket, porrat hezkuntzan, eta ezitzaile formal, zein ez formalekin landuko nauken gai bat izango litzake gustora, Baina, bueno, ona ekarri dut, eta berzei peteta jatzuen. Lehenko, ingotena da porat, irakurriko dut, zer dan, hau itxera bultzatu duzten, foro horretako sarreria. Eta gero ja esartuko gara porat gaixo, baina, bueno. Behitu, baneska batek, bere arduratik, publikatzen zaben ondorengua. Bueno, erdera zan, baina, bueno, euskaratuta dago. Kaixo, aizparekin eta senarrarekin gertatu zaidana kontatu nahi dizuet. Nire hilo bat 17 urte ditu, eta gau ez irtetzen hasia da. Gero landuko ditugu, porque gauza batzuk ez dauzenak ondo idatzitzen nire ustez, adirazitza behintzat, baina bueno. Konfiantza handia du nirekin, ze aizpak lan egiten zuen bera txikia zenean eta beti nirekin egoten zen. Kontua da, neska batekin harremantzen hasia dela eta berarekin hitz egin nuela. Esan zidan, ez zutela oraindik harriman sexualek izan, baina bai beste gauza batzuk naiz eta ez zuen zehaztu. Arduratu egin nintzen, badakidalako unibatetik bestera sexu harremanak izango dituztela. Eta esan nion, ea preservatiborik bazuen. Eta esan zidan, lotxandia ematen ziola haiek erosteak. Beraz, 4 edo 5 eman nizkion, baten bat eduki eta diru zorruan gordetzeko, eta esan nion, ez izateko harremanik hauek erabili gabe. Eta hauek gabe geratzen bazen, esan besterik ez idala egin behar. Gauza da, koinatuak pare bat harrapatu diola diru zorroan. Eta nondik atera duen galdetzean, esan dionik eman dizkio dela. Ezin duzu imaginatu izan dudan eztabaida. Beraiei esan didate, beraiei asko kostatu zaiela semeari eman dioten heziketa. Nik orain sexuaz hitz egin diezaiodan eta kondoiak eman diezazkion. Aurrak pentsa desan edonorekin oheratzen joan daitekeela. Arrebak ez dit geroztik hitz egiten, eta nire hiloba zigortuta utzi dute mugikorrik gabe, eta beraz ezin izan dut berarekin hitz egin. Bestalde, beren semearen heziketan sartu naiz, eta ez dakit barkamena eskatu behar dudan, zeren ez dut gaizki egin izana sentitzen. Nola konpon dezaket? Wow. Adibidez, esan zure koinatuari eta bere zure aizpa o arreba hone bat. Bai, aizpa bai. Bikote horri, bigarren kafera tortzeko kafea tartzera. Detai ondo guzan, Bai, tortzeko eta kontatzeko euren kezkak eta, bai. Bueno, azteko, ez da gitzuk pentsatuko duzuen, baina hau izango balitz futbol partida bat eta norbaiten alde egotekotan, ni izebaren alde. Bai. Izeba da Osasuna.
Bai. Eta bere ilobaren gurasoak dira Real Madrid. Ados nau. Eta bere koñatua da Vinicius. Bueno, moztu indote zati batzuk, pentsagatelako zela irrelevantiak, baina, bueno, bai aipatzen dau, bai asko harritzen zotzala, ze azkenean bera eta bera aizpa, etxe igualian aizitxakoak izan diela, eta euren etxean sekula ez dela sexualidadea tabu bat izan, baina bestalde bere koñatua, badala pertsona bat askoz kontserbadoriaua, eta domekatan mesatara fateko oitxuriakin, familixako, baina, bueno, oran aipatziarren. Datu garrantzitsua, nerabeak zenbat urte dauzka? 17. Ze uste dut hor eragina, hor badagoela, ez dakit, desberdina izango litzakela adibidez 14 urte izango balitu, uste dut. Bai, ados nau. Sartu aurretik, karri ditut baitxa, azkenean, pentsata jate aberazgarria dela, jentiak ze erantzun dotzan, neska honi. Nik neska honi bai esango notzana, ze kuriosua pentsata jate, zelan desberditzen dan, eske ez da euki sexu harremanak, baina beste gauza batzuk bai. Eta parkatu, baina eske horre sexu harremanak dira. Holan datu moguan, Berak azkenean Arturia jarri dau, penetrazio bidezko sexu praktiketan, baina, bueno, kontuen euki bierra beti be, kondoiak beste praktika batzuk, seguruak izan deixen be, badaukiela leku. Baina, bueno, orduan, badauz, oso aldekuak dienak, oso kontrakuak dienak, eta kasu honetan bi gauza desberdintzen dituztenak. Gauza bat, zelan jokatu dauen neska honek nerabiakin, eta beste gauza bat, ze harreman euki biharko leuke, o zelan jokatu biharko leuke bere aizpa eta bere koñatuekin. Orduan, geixenek bai esaten dut, adibes lehenak zen dut, zuk konpondu, zuk bikain jokatu dozu. Azmerratzen da diez, errua eurena dala, ze oso puritanoak diala, eta ez dakizer. Benetan adibes honek esaten dut, egisa da ikusi bieko leukiela eurek, zuk harturatik indozuela, azkenien preservatibua, sexu segurua eukideixen mutilak, hori asko sobetu izango litzakela, nahi ez dien ardunaldixak aurren biharzetia, edo zer zubidez transmititzen dien infekzio batei. Ez da guela ula, ez dut ulertzen denundik aserria datorren talan. Eta lehena esaten dozu, ok, baina, bigarren erantzunan eska honi, azten da. Sentitzen dut, baina ez dakotzu arrazoirik. Orduan, eta erantzuten dutza, maite duzun eta azten lagundu duzun zure hiloba zugana arazo batekin datorren, barkatu, nik ez dut ikusi arazoa inun, esaten motu eta egisa, eta zure printzipioen arabera lagundu duzu. Eta esan dau, zuze jokatu duzu, baina ikusi dituzu ondorioak, bere gurasoak asarretu indiela, eta horren aurrean zuk nerabe batek moduan jokatu duzu. Ez nago batera dozu. Bai, ni bez. Eta, de hecho, itxegat, hain zaila, ikusitxa berez hasierako sarrera zein zan, hainbeste bidezidor hartu izan, erantzun baten muteko, benetan impacta zuztela asko. Baina dauela ez tala bere erabakixa, ez talako bere arduria, bereak ez dien seme alabak ez dia, ikusi behar dauela, bere aizpa eta bere koñatua molestau indauela, mine mandotzala, eta kasu horrela horren, ez tala gai, burua makurtu eta barkamen askaketako. Ez dauela ikusten indotzien kaltia. Holan, Ikustagun, kaltia. Osea, pertsonanek bere hilo erosi dizkio preservatiboak. Ez du eraman parrandara eta mozkortu eta etxera ez dagize goratan eraman, edo ez du eraman ez dagize kalte moral sortuko dion ikuskizun bat egitera. Testu ingurua izan daia, 17 urteko mutil horrek kontagotzala bere ize, neska batekin hasi dala ertetzen, eta hori, praktika sexual batzuk eroan ditxula aurrera, baina, ondiok, penetar senyorik ez, eta bere tiak, eukidaben batetai esan da, bakotzu kondoirik, eta salotza mutiak, ez, zelotza muten du zerostera jatiak, hartu. Ez que badirudi, hartu duela hiloa, eta eman duela putetxe batera, eta tori seme hau da sexua, eta... Nik askotan pentsatu dut, nire hilobari oparitzea preservatiboak, adin badukan, erabeharo atarian, eta pentsatu, zalantza sortu daituaren, egingo banu, nera naia asertuko hotel itzateken. Aukeretako bat izan leik, evidentemente, aurretik barriketan eitxia, baina testu inguru honetan entenditzen dutena da, antzan mutilonek konfiantza asko ingurune bat sortu dagoela bere izebakin, eta bereakin sentiru da konfiantza asko hori lantzeko, bai bera galdetu badotza edo bai ez, gurasoek igual ez dotziena, niretako arazoa horregongo litzake. Baina, ez dakit, honek zain dotza, basikamente, umek erixabate egin dauela, eta ondorion aurrean ez dauela jakin zelan jokatu.
Bigarreneko bat, doia hildo beretik, baina apur bate eskutuan badoia ze honek zen dau, bai, uste dut dauzela hainbat punto, ez? Batetik, hilobeekin ondo jokatu duzu, baina aizpiakin ez, porque berak zen da, ni aman azen einean, niri guzteko baten, nire semia zugana fango basan, zune aizpea izan da, horako gai batez berbaitxeko, bagero niri kontatzea. Eta zen du, badakit konfiantzaz buzua dela, baina ezke kontuan euki denporadana gurasuak dituen adingabe bati berbaitzen adingabe batez berbaitzen gabitzela momentu oru. Orduan, berak zain dau, hau peregiratzen dutza ingo baleuke, gureta, bere, mutil honen gurasuen balioak errespetatzen ez ditzuelako, orduan, sekulako desberdintasuna dago sartzeko, zure balixoak errespetatzen, bere balixoak errespetatzen ez dituzulako induzula uste dut, esaten dut adibidez. Baina, nitako horrela da, hau, azten dela, urrengo bat, esarrat, azten dela direktamente, uste dut pasatu inzarela. Ufo. Ez que nire bien lehirutet ez dela ben. Baina, zera belpasetan. Ni barkatu, konferentzia episkopalaren foroan gertatu da? Ez, bai ez, Willover Saize da webgunia, Egisa da dela webune bat, askotariko gaixak eta planteatzen dienak, eta orokorrean erantzunak eta oso anitzak izaten die baitxan, ez eta geixen dienak izaten dien emakumezkoak idazten da bienak, ulertu dizuen, bai, kuriosua da. Baina, honek adibidez hori, pasatu inzara, ze gurasuek zure hilobari ematen ari jakon eziketan sartu zarelako. Eta gero gainera aparte sartzen dut. Eta gainera mundotazu sekulako ahol kutxarra, sekondoiak estie diru zorroan eruan bihar, ze beruak ondatu ileiketani. Hori iruditu bali mazaizu, mezutik garrantzitsuena. Bai, ez dakit. Eta, gero era burrengo adibidez asko gustatze jat, dala erantzuten dutzana neska bat izan dutza. Ez dut ulertzen, zer ikusi daukon, zukume bat mundotasun hezkuntza, hau da, aurra izetia ondo ezitxakua, errespetuzkoa, pertsona bikain bat izen leike, nera bezaroko sexu esnatziakin. Kontuenek itxan, nera bezarua, azpi urteako mutiko, nera bezarua, ondala 2 urte azitxa zauen, ja. Baina azkenengoa ja bukaketako, da esaten dutzana, mutil bati edo nerabe batei kondoi bat ematiak ez dutzo alfombra gorri bat jarten sexua jarri deixen zuzeniak, baizik eta praktikatuko dauen sexu hori, segurtasunez itxen lagundukotzo. Ze estadistikoki egingo du? Joder, estadistikoki. Antisorgailua eman edo ez eman, nerabe horrek egingo du. Espainiar estatuan batatzbesteko adina sexu harremanetarako 16,7 urtetan dago. Nabardura egiten du, penetrazio duen harremanetarako 17 urte. Horrek esan nahi du, 14 urterekin, kaso 13 harreman sexuala daudela Espainiar estatuan. Bai, klaro. Eta hau ondo edo gaizki iruditu, zuk egin barozuna da, esnatu. Hori da. Ze zure seme alabak erabegitzen badu eukitzea, zutzara nengo hori galerazteko. Hori da, adibidez honek esaten daen, eska honek esaten daena. Jakula astu bihar, zigortu indabiela pertsona hau, mutil hau zigortu jaue, kondoiak eruatiarren karteran. Eta gauza bada hori zuk esan dozuna, ez? Zuizen zeke gurosun oso konservadoria, baina ulertu bezu bai, zure nietako behintzat, zure seme alabei emutentzasune eskuntzak muga bat daukola. Eta norberan sexu garapena, gu izak sexuatuek garen einean, ez dala, talduzuna separau eta esan, zuk nahi eta zuk nahi ez, pertsona horia sexualki harremanduko da, gure dauenakin, eta muten botzazu konfiantzazko eremu bat nun alko dotzun laguntza eskatu bihar badau ero ez, ondo, eta bestela, ingo dau, aldauen dau beto, ero aldauen moduen, ero, hori gauzoko. Hemendik, buratzen zaizkit bi eztabaida dauzkagunak, bat, asteko 17 urterekin onarpen sexualaren adinaren barruan dagoela, hori orain aztertuko dugu, ez da berdina Espainiar estatuan eta Frantziar estatuan, baina nahiko antzeko dabiltza adinbua horiek. Bai, hemen inguru bai. Eta bestea, zergatik oraindik ere anonimotasunetik preserbatibok erosteko hain baliabide gutxi dauzkagun. Bai, guri akaso etzaigu gaur egun normala iruditzen, baina nik ezagutzen dut, 26-27 urterekin preserbatiboak erostea ikararrezko lotxa maten zion jendea. Esango neuke gainera. Ea erosiko izkiazun, du 27 urte oskaztu. Esango neuke gaur egun zorionez internet bideko erosketekin asko errestudan zeozer badala.
eta lehen, adibidez, farmazia askok beba hausen, kanpuen bendin itxurako makinak eukela, baina horrek egisa esan gerota gutxi hau dauzela. Tabernen komunetan ere oso gutxi ikusten dira. Eta, interneten bilatu ezkero, badauze, edo, sexologia zerbitzuak, edo bai udaletxetakoak, bai apartezko eragileak ero, incluso de baldemun aldotzuenak, baina hori, famizara horren bila, ez da osat errestasunez lortu aldana. Internetez erosterakoan, loker batera eskatzen duzu. Ze gurasoekin bizi bazara... Karo, normalien, ez padaukotzu guraso batzuk eskaketan dozun paketiak zabalketan dotzuenak, baina bai, egongo da nik bai. Eta nork ordaintzen duen hori ere, oza, 17 urteko mutil horrek agian ez dauzkala baliabideak. Ez bai, egisa da nabien gehiago gure adin inguruko oso zerret begira. Baina bai. Gure adinarekin, egia da, bakoitzaren beldur eta lotxak eta zilegi direla, baina, egin lantze prozesu bat, eta zoaz farmaziera, eta saiozu, preservatibo kajat mango diazu mesedez, eta ya está. Edo, eta ez supermerkaoan askotan dela zukartu eta listo, eta lotzea mutemuzu hori bakarrik erostiak, erosi baitu, eta toallita batzuk ez dakit. Eta Coca-Cola bat. Niri gertatzen zait batzutan, supermerkatuan, orain oroitu naiz, Ani Ernok dauka liburu bat, eta liburua oinarritzen da horretan, ez? Esaten du, gizakiak gure ahultasun maila gorenera iristen garela supermerkatuan ilaran gaudenean. Ze, zuk erosten dituzun gauzak asko esaten dute zuri buruz. Ez? Edo ea bakarrik bizizaren umerik duzun, ala ez? Txakurra daukazu, ala ez? Zenbatero dutxatzen zara, horrelako gauzak. Tardun oso ahultasun maila goreneko unea dela. Bai, oso exponiruta esango neke, ez? Eta niri gertatzen zait batzutan, kondoiak erosi behar balin baditut, pixka bat egiten dut, baina orduri jartzen naiz. Bizigarelako azken baten beti albokoai begira, eta begira da gehiago jasoko dituzu seguramente zure erosketa zestan osaskixen. Ari lotxa gehiago, maiz erosten badituzu. Claro, hombre. Eba dirudi... Hauritza gertatzen. Gotxagoa. Dana dela gomendio moduan, asko sobetu urteten da kaja ondixak erostia eta horre eukitxia gutxina kaja dia. Baina, hogeita lako kaja baterako bota bardia, amazazpimezortzi. Horregatiko betu urteten da erostia 150 datu zena eta 40 euro bota. Bai, eta bankuan diru aukitze interesa sortzen, baina hori holanda. Ze bai, korro 150. Zula zein, normalian preservatibuz bosturteko zena, iraungitzen data eukitzen dabe. Baina, apurate teoriara ekarritxa, ez dakit, niri honek benetan petzeta jate eztabaida interes... Anedota txikiate, bin lagunatek esan zian. Jotori, eske, dauzkete men kondoiak eta eske kadukatu ingo zaizkit, behiratu nun. Kadukatu zaizkit, ja! Jazta! Ai, ama! Bueno, pasetan da hori bebai. You know that I give you the loving if you need it. Horixe, ez, apurate, honei teoria apurate botati arren, benetan zaten dut, betzeta jatela oso eztabaida interesgarrixa izen lehikela, eta batez bez, nerabe eta umiekin ezitzaiela lanetan ibiltzen dien pertsonek eukiko leukiela zer esan, gurasuekin belantzia oso interesgarrixa izango litzake, baina naizta igual oso azaleko geraketia izen lehiken, niretzate olako jarrerek zuzenian, pertsona orokaitu hartuta ditun esan dakua. Ugal eta sexu eskubideak urratzen ditu zuzenian. Behin ez dute landugen txula hemen zeintzuk ziren, amarre eskubidetako lista bada. Eta niretzate horre zuzenki estauzenak bermatuta, alde batetik izango litzake, eta lehengua bortxatzen dana informaziorako eskubidea izango litzake. Esaten dagoena ez, informazio oso argia eta egiazkoa jasoteko eskubidea daukogela pertsonok, gure bizitza sexualan inguruko erabaki autonomoak hartu alizeteko. Nik ez ez da izan, igual ez litzake modu esplizituan izango, baina nik informazio bat lortu badot, eta ez dakit, esan, eta zigortu imaduzti horregatik, baina batez be, ezik eta sexualerako eskubidea bebai, ez? Kalidadezko eskuntza bat jasoteko eskubidea, kasu hontan guztiz bortxatuta geraketan da, kontuen eukitza ez, gurasuek ikusi hotzelako ondoi batek karteran, eta erantzuna izan da, beurei asko kostau jakiela, ume horrei emundotzien eziketa. Igual eziketa hori ez da aukera, ez da munduko honena, ez? Esango neuke gainera, aurre iritzi moral, ideologiko, religioso asko aiokiko lituzkela
jasotako hezkuntza horrek, eta orduan, evidentemente, sexualidadean bizipen positibo eta osasungarria, bertan beraketan da, esain dut, zuk sexu segurua praktikatzeko autu hori hartu dozunean beste familiar baten laguntzakin, eta horregatik zigortu izen zarenean. Esango nuke, ez dakit. Bada gauza bat benetan, asko harritzen duztana, esaten dut, ze puntotar arte, azkenean, gure, Espainiarre estatuan, egon zan, bastante, zer egon bidan legian barruan hezkuntza sexual integral bat bermatzeko, oso zaila dan zeo zer da. Batez be, segure daulako izan hezkuntza sexual eta integral batek gure daula esan sexualidadian alderdi danak lantzia, bai psikologikoak, bai fisikoak, bai emozionalak, bai sozialak, eta gaur egun emuten dan hezkuntza sexuala ondiokan arriskuen prebentziora dau oso bideratuta, benetako bizitzako parte txertatu bat moduan ikustera baino, esango neuke. Orduan, ez dakit, egisa da, ez dakit, denboten sartzegat tristura antzeko bat, pena, esateko, benetan, zelan ingeikelan, eta benetan bentzatagat kriston aurrera pausua mutilonek, gure historiako protagonistan mutilonek, bere izebakin harreman hori, bere elkarrezketa hori euki izan, eta benetan esatia behitu, badakit erosibiako neukela, ez daukat konfiantzaik inora juteko erostera, lortzen dute kondoi multzo bat eukitxe, eta zigortu itxen dozte horregatik. Eske, oso bortitza pentsatagaten zeo zer da. Eta aparte hori, lehen inigoka aipatu dauenakin sexurako adinean asuntua, Espainiar estatuan sexurako adostasun adina, erderaz izango litzakela, edad de consentimiento sexual, adostasun, oso ondo zelan itzuli euskerara, da 16 urte. Hau da, gure dauena esan da, hori dela, adin minimua, adin minimo legala, edo zein aktibidade sexualetan parte hartzeko, beti bi pertsonak espadia esan da, espadia adin igualekoak, edo adin oso berdin txuskuak, berdin hortan. Baina, ekarri olan pantaiako kaptura bat, ea ba. Nik sartu dut, zein da Espainiar estatuan honetarako adina. Eta ez hori jartzen dago, edad de consentimiento sensual en España es de 16 años en todo el territorio nacional. Baina, oin, Googleek zuzartzen duzunean bilaketa bat, gero agerketan diek laburdura antzeko batzuk, bai, jalde ke es, no sé ke, erantzun askar batzuk ematen. Hori da, galdetzen duzu gaixotasun baten bilaketa, eta ke es la endometriosis, que sintomas tiene, cómo se cura. Bueno, eta barruan da, otras preguntas de los usuarios jarten da. Vale, erantzungo, beste erabiltzaileen galderak? Bai, hori da. Norbaitek galdetu dula. Edo, bueno, bai, da, hori eporat, erantzun askarre horreitara. Vale, esango dutzuet zeintzu dien lehenengo xeirak, ¿vale? Ni jarri dut edad de consentimiento en España. Eta otras preguntas de los usuarios jarten dau. ¿Cuál es la edad legal para tener relaciones sexuales en España? Tutok, baina oin hartzen da gogorrena dala. ¿Qué pasa si tengo 18 y mi novia 15 en España? ¿Qué pasa si tengo 18 y estoy con alguien de 16? ¿Cuál es la edad mínima permitida para tener relaciones sexuales? ¿Qué pasa si tengo 21 y mi novia 15? ¿Qué pasa si tengo 20 y mi novia 18? Denetan novia da ez da. Eta mutila zarragoa, eta... Wow. Es que benetan, es que atera dutzat olan argazkizan, es que ezin sinistu. Ai, ezin dut. Es que ezin sinistu. Oso bortitza. Orduan, kero esan, ez da biharrezkoa hone gauzak ez dira. Ezin dut. En fin, eta horregatik gero dauko azkenengo 5 urtetan sekulako igoeria sexubidezko transmititzen dien infekzioen tasan, eta, bueno, gauzok. Bueno, garbi Espainian 16, Frantziar estatuan 15 urteetan dago, gatazka judizial eta adingaben edo aurren abuso sexual historiko baten osteko borroka izan da. Bai, betu horiz isen. 14 urterekin sexu harremanak izandako pertsona batek hori salatu, eta etzen bortxaketa konsideratu, eta gero hori epaitegi goren eraman zuten. Saltxasko gonda Frantzian horrekin, adin sexuala ere, ez dut datu zehatzatu patu, baino Espainian baino lehentxeago azten da harreman sexualen joera hori, eta
Eta, bueno, permisioaren edo baimenaren adina 15 urtetan dago finkatuta duela pare bat urteko kontu uste izan zela. Netako hemen, aipatu ditudan galdera honetatik egixen impactando uztenak, ¿qué pasa si tengo 21 y mi novia 15? Es que zindut horrekin. Baina egisa da, adibidez, lehen aipatu duzun datua, Espainiar estatuko, lehengo aldiz noizi, penetrazioa noiz eukitzen dane media da 16,7, bai gizonezko eta bai emakumezkoetan, nik adibidez uste nagoen aldea hundixa egongo zala, eta ez da olakoa, emakumeen eta gizonen artien. Bixak da, bat da 16, eta bestia, baina 16, tarte horretan ibiltzen di bixak datu moduan. Orduan, horixe, ez dakit, zuen ustez, eski, karo, nire ustez hemen dau ez, ze sartu lehikelako eskuntza formala ez, eskoletan zelan segestatu bieko litzaken eskuntza sexual integral bat eskolako kurrikulumian sartzia, zelan limitatzen dauen horrek etxeko eskuntzakin, azken baten ez batez bestiaz posu jasoten, zela joten duzun internet bidez, internetera azkenean izenengo da zure sexu eskuntza iturri nagusixa. Ez dakit, netako bada gauzat, komplejua da, eta batez be gaur egun Espainiar estatuan behintzat sexu eskuntzan asuntua komunidadiek gestionatzen da bielako, eura dauki baliabideak hori gestionatzeko, eta ikastetxe askotan gurasoen baimen sinatua biharrezeten da gauza bat edo beste jasotzeko. Ez dakit. Hau esan da, arratsaldeko 5 ditugu, 5 eta minutu bat, eta interesgarri dago gaia, baina, bueno, estudio zentraletara egin behar dugu salto azken ordukoaren bila. Xabier Rekreuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule. Euskara nafar guztiona dela nabarmenduko du Sorionekuak ekimenak ekainaren 10ean Iruñean. Taldeak ez du euskara kezkarekin lotu nahi, konturatu gabe euskaraz gozatzeko aldarria egin dute, egunerokotasunean edabideak jarraitzen, erosketak egiten edo parekoarekin mintzatzean. Aizea Lizarbe. Guk ez dugu euskara kezkarekin lotu nahi. Telebista piztu eta konturatu gabe burua euskaraz gozatzen harrapatu nahi dugu. Ez dugu ahaleginarekin bakarrik lotu nahi. Erosketak egitera joan eta kezkaterik, beldurrik eta lotxari gabe euskaraz mintzatu nahi dugu parekoarekin. Euskara esplaituta bizi nahi dugu. Akaso, euskarari buruz gehiegi hitz egin gabe. Sorioneko izan nahi dugu, 2023ko Sorionekuak. Etorkizunari segida eman nahi diogulako. Egun osoko egitaragoa izango da ekainaren 10ean Iruñean goizetik hasi eta bosterdietan Antoniuti Parketik abiatuko den manifestaziora arte. Bestildo batetik, EH Bilduk gogorarazi du 109.000 pertsonak eman dutela izena Osakidetzaren lan eskaintza publikoan, eta horrek desmuntatu egiten duela Euskal Osasunean lan egiteko osasun langileak falta direla dioen teoria. Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak prentsaurrekoa eman du Osakidetzaren lepari buruz hitz egiteko, izan ere 110 kategoria profesionaleko 7.639 lanpostu deitzen ditu eta uztaila eta azaroa bitartean egingo da. Uberak azaldu duenez, plazen kopurua ondo dago, baina ez da nahikoa. Izan ere, Euskal Osasun Zerbitzuaren behin-behinekotasun tasa 150%koa da eta udako porretan 158% da. Arteko igoera dago. Rebeka Ubera. Eta honek ez du soluzionatzen Osakidetzan dugun arazoa. Gogoan izan behar dugu helburua dela behin-behineko tasa 8%ra jaistea. Eta ope honekin helburu hori ez da lortuko. Eta dugun osasun profesional gabezia, mediku gabezia, erizain gabezia ez da konponduko. Eta azken hildotik, 2023-2024 ikasturtetik aurrera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan diru publikoarekin finantzatutako ikastetxe guztietan nahita ez gorde behar dira ikasle zaurgarrientzako plazak, eta lakuak zehaztuko du zenbat hartuko dituen ikastetxe bakoitzak Jokin Bildarratz helburuak jakitera azaldu duenez. Honen inguruan, arratsaldeko 6etan informazio gehiago emango dizuegu, eta trafiko aldetik arazorik ez daukagunez, besterik gabe, arratsaldeko 6etan, informazioaren 3. edizioan izango gara zuekin bueltan. Eskerrik asko Xabier Kreuet, berak esan da bezala arratsaldeko 6etan, informazio gehiago mentxe nahi zirratian. Guk bigarren kafean jarraituko dugu eta Idoia Xarmarekin ari gara. Aurren, erabeen, gazteen, sexu harremanen inguruan eta legediaren bueltan ere aztertzen zaigora eman daitezken. Barkatu Juri. Boletinaren aurretik aipatu dugu ez, erantzunak ohiko galderetan agertzen zela, zer gertatzen da nik 20 urte baditut eta nire neskalagunak 15. Uste dut horrelakoetan agertu beharko litzakela mezu bat
esan ez, kontuz hori delitua da, horrelako zerbait. Bilatzen duzunean adibidez, zenbat pastilla hartu behar ditut zora bilatzeko, agertzen da mezua. Ondo zaude, laguntza behar balin baduzu, deitu itxaropenaren telefonora, eta telefonoa agertu. Balin bada, jarrera matxista, sexista eta jazarpen egoerako jarrerei buruzko galderak egiten badituzu, agertu beharko litzateke poliziaren zenbakia. Bai, ez dakit, dik esan dut, dik benetan kasu honetan dauketen, konfliktorik handixena da hori, ez? Zelan transmitiru eta zelan txertatu biou benetan gure hezkuntza. Azkenen kurrikuluma izaten da, eskoletarako daolako bideratuta, baina gure egunerokotasunean, gure datozen generazioei, datozen belaunaldixak, eurene buruan ezagutza euki deixien. Euren jakin deixien, zeren aurrean esan bai, zeren aurrean esan ez, zelan ez, ume garaitako sexu abusuak zelan ekidin, ez dakit, zelan bizi harremanak, harreman sexualak, lagunartekuak, bikotekuak, zelan egon ahalduntuta sexualki, norbenan sexualidadea, lesan du moduan, modu positibo, osasuntxu, pleno baten bizitzeko, gero erazkin baten etxietan olako mugak jarri behar bat die. Eta horret izan du, ze momentuta arte da zilegi ez, nik ez, porque nik erabakitzen dut zelan ezi, nire seme alabak. Eta horrek zela baitz, lege batzuk eta eskubide batzuk urratzen baditzu, zelan gestionau leike hori. Ez oso zaila da. Oso komplejua pentsetan gai bada. Galdera horiek egiten ari ginela, eta hemen boletin entzuten ari ginela nik ere galdetu dizuetez, bikote batek nun neskak 15 urte dituen eta mutilak 17, legearen barruan izango lituzke sexu harremanak mutilak 18 urte betera arte, eta orduan ilegala litzateke ez. Horrelako egoera pixet kafkianoak ere eman daitezke, eta denok pentsa dezake, hori salbuespen bada, bai, noski, baina hori ere gertatuko da, ez dakit horrez ziketa sexualak ere zepixu izan behar duen, benetan emakume hori 15 urterekin edo neska hori, ez da emakume bat, ahaldunduta egoteko, jakiteko, egiten ari denan, zenbugatan dagon, ez dakit, ez da inerresa. Ez, eta beti gube jausten garelako gure barik, gure aurre iritzi horreitan, nun beti planteatzen duen adintartia dauen bikote harreman baten, beti heldua izango dala gizonezkoa, adibidez. Baina hemen ere ezin dugu hipokritak izan. Karo. Ni gizon bezala emakume gazteagoekin egon naiz, gehiago helduagoekin baino, eta esango nuke, ez da gizuek, baina orokorrean emakumezkoak ere, gizon helduagoekin, nire inguruan behintzat, gehiago egoten direla, gizon gazteagoekin baino, ez? Bai, esango nuke. Eta inguruan, ziur okurritzen zaizkit, 15-18 langa hori gainditu duten bikoteak. Eto harremanak, ez? Ez dakitze pututaraino izan den gero traumatikoa pertsona horientzat edo ez? Ez dut uste, baina horrelakoak gertatu direla nire inguruan ere, esango nuke orduan. Bai, ez dakit, zaila da, baina horretik, ni bat ez be hori ez, ze zilegitasunez, dauke kasu honetan ez guraso bi honek, bere semia holan zigorketako daukelako... Hori da, entzule, oraintxe konektatu bazara, luze ari gara honekin, eztabaida abiatu da, foro batean, Idoia Xarmak topatu duelako, pertsona batek kontatzen zuela bere ilobak esan, lotxan baten dit preservatibak erostea, 17 urte ditu pertsona horrek, nerabe edo gazte horrek, eta haren izebak esan dio, lasai, nik erosiko dizkizut, eta gorde, erabile horra dituzu behintzat, izan ditzazun. Eta hor dago uste dut, hemen denak, eta entzulearea dos egongo dan puntua, sexu harremanak izateko, eta are gehiago adin horrekin, preservatiboa beharrezkoa da. Zuek zuen bikote harremanetan ja egin nahi ez duena, baina adin horietan uste dut ez dagoela beste proposamen posiblerik. Eta izeba honek oparitu eman kondoiak, eta horren gurasuek karteran kondoioiek ikusi, eta aserretu nondik atera dituzu, ez izebak eman dizkit, eta orduan, ume honen, gazte honen izebaren gana jo, eta ikaragarrizko aserrearekin nola euren semearen hezkuntzan edo sartu diren. Hori da, testu ingurua, itzuli gare lortara. Bai, hori da. Orduan, ez hitza erretiratzeraino, helduen artean, eta mutiai mugikorrak kendu eta zigortu horregatik. Bai, ez dakit, gutxi gehiago daukete aipatzeko gaur, benetan konstientenaz gai oso korapilatxu edala, niretako bortizkeixa oso latz bada, esaten dutzute dala gauza bat amorra zino eta tristezia ondixia sortzen duztena, baina oin bertan, pentsata jate, daukun baliabidiekin ez nagoela jakingo zelan aurre inolako egoera bati.
nun nik benetan egureuko neuke balore batzuk zabaldu, hori benetako, ez, sexualidade positibo hori bizitzeko aldanean, baina traba horreik ez gurasoen baimen, ez dakit. A ber, bai gabitzela berraitxena, mazazpirteko mutil batena, etzi damo, izango dana, ez, adin nagusikoa eta bere erabakixak hartu halko ditunak bere zorionerako kasu honetan. Eta dagoeneko badaukan eskalaguna. Hori da, hori da. Eta... Testu inguran ez duela igual hori sartu, baina, hori ez dakit. Labur biltzeko, ez da, iritzirik edo bota zeikien zeuek. Ez, labur biltzeko gauza bakarra, guri iruditzen zaigola bere hilobari, bere 17 urteko neskalagundun hilobari, antisorgailuak erosi dizkion emakume hori zuzen ari dela jokatzen. Eta ojala danok eukikoa geukeolako izeba bat. Hori da, bai. Nun bere gana joen alizan, kontau berai harreman baten azizarela, eta ez daukatzula, lotza dut zauzela kosendoiak erosteko, eta arek lusatu aldozula. Baina, nabardura egitaldera, erabat legala den zerbait egin du, alegia. Bere hilobak eros zitzaken preservatibo batzuk oparitu dizkio. Hori da, ez da inolako adinik erosteko. Adinez berak beheko bati alkola erosi, edo ez da egit. Hori, asko sarritxo itxendan zeu zertala esango nauketa, ez jakoan beste buelta emuten. Izebak erosi zula, ronbotilla bat parrandarako. Baina kondoiak... Zigortuta. Mesedez. Bai, baina gero seguramente Gabon sarretan txampana erango, mutilonik, bere haitxak emon daur, mutikua. Baliteke, edo ez auskalo, baina izebak ondo egin du, gure ustez. Eta gu bezala pentsatzen ez paduzue, nik toleratzen dut zuen iritzia, errespetatu ez, nahiko nuke aldatzea. Eta hori da, errespetuaren bainarria, ez nahi izatea aldatzea, eta nahiko nuke pentsatzea, izeba horrek ondo egin duela. Got it bad, yeah. Idoia Xarma, Joe Bonamasaren Blues Deluxe honekin agurtuko zaitugu. Gaur Bonamasaren urte betetzeak dira, eta baliatu dugu kantu tarte haue amaitzeko, eta zure urte betetzeak ez da egin noiz izango dire, baina hori baino lehenago bisiten barko diguzaren. Espero deigun, bai, ez teixela beste hilebete eta piku paso. Bagoaz aurrera entzule, arratsaleko 5 eta 12 minutu, naiz erratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Korrontearen aurka joateak energia asko eskatzen du. Pentsa, marea bizixiagoetan geldirik mantentzea bera zaixamarra suertatzen bada. Gizakiaren ezaugarria da ordea, ingurua bere probetxurako baliatzea, eta nola ez, korronteak indarra badu egongo da moduren bat energia hori transformatzeko. Gelditu makinak barku egin eta itsasora goaz. Alain Ulazia EHUko irakasle eta eolo ikerketa taldeko kidearekin itsas energiak aztertuko ditugu eta kontatuko digu ikerketak zertan diren, teknologiaren nondik norakoak eta baita Euskal Kostaldeko zenbait adibideren berri eman ere. Bestalde badaude itsaso artifizialak, Aizarna Zabalgo olatu ez gain, esan nahi baita. Karretera izan daiteke bat, maiztasun jakinik gabe igarotzen dira batzuetan. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Karo, Emerald 2007an egintzen ezagun Back It Up izeneko bere lehen single honekin. Eta urte batzuen ondotik 2010ko urtarrilan kantu hau barne hartzen zuen bere lehen diskoa kaleratu zuen. Argazta handia izan zuen eta berehala letu zen herbeeretako disko salduenen zerrendetara. Hainbat lan kaleratu ditu ondotik, bino egia da, aspaldian ez dugula bere bertze albumen baten berririk izan. Ea ba, laizter sorpresa pozgarriren bat hartzen dugun. 42 urte gaur, Karo Emeraldek.
Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeko 5:04 ditugu, eta bagoaz aurrera, atzera eginik, iraganera begira jarriko gara eta. Maiatzaren 8 egun garrantzitsua da historiako liburuetan. Izan ere, gaurko egunez, 1945ean, Alemaniak errendizioa aurkeztu zuen eta horren ondorioz, Bigarren Mundu Gerra amaitu zen. Ordutik, hil hontako 8. egunean, garaipenaren eguna ospatzen dute Europako herrialde askotan. Ordu diferentziaren ondorioz, indar sovietarrek 1945eko maiatzaren 9 iragarri zuten garaipena. Товарищи, соотечественники и соотечественницы. Kamaradak, gizon eta emakume herrikideak, iritsi da Alemaniaren aurkako garaipenaren eguna handia. Alemania fasistak, armada gorriak eta gure aliatuen tropek belaunik atzera behartua. Bere porrota aitortu eta baldintzari gabeko errendizioa deklaratu du. Ospakizunak ez ziren berehala iritsi. 3. Reijaren azken errendizioaren baieztapen ofiziala falta baitzen. Stars and Stripes tropa estatu batuarren egunkariak maiatzaren 8. edizioan argitaratu zuen albistea. Eta arratsaldeko orduetan ospakizun espontaneoak egin zituzten New Yorken edo Chicagon. Egunean zehar, Londresen konzentrazio herrikoi bat egin zen garaipena ospatzeko, eta Parisen antzeko ospakizunak egiten hasi ziren. Errendizio akta hilaren 7 sinatu zuen Alfred Jodl Wehrmachteko generalak Dwight Eisenhowerren kuartel nagusian. Bera baitzen, Eisenhower baitzen, Europako indar aliatuen komandante gorena. Reimsen, Frantzian izan zen hori, eta maiatzaren 8 Wilhelm Keitel mariskalak berretsi egin zuen Berlingo ordezkarien aurrean. Baina garai hartan ez zegoen Twitterrik, eta bere halakotasunaren kontzeptua beste halakoa zen. Horregatik Euskal Herrian, egun potolo hura maiatzaren 8 lasaitasun handiko goiza izan zen. Donostiako biztanle batzuk Kontxako hondartzatik paseatzen ari ziren, goizeko lehen argi izpiekin gozatuz. Goizeko 6 ziren, eta badiako beste bizilagun asko oraindik lo zeuden. Baina bapatean, barrunba handia entzun duten zeruan. Burua altxatzean, hegazkin bat ikusi zuten maniobra arriskutsuak egiten. Itxasertzera amiltzen, eta hegazkinaren atzeko partean nazien esbastika.
garaiko egunkarien kontakizunaren arabera, olako zerbait gertatu zen. Atzo goizeko 6etan, Heinkel markako Alemaniako iza hegazkin bat erori da Kontxako badiako uretan, bainu etxean itxasertetik gertuen. Une hartan mareak ez zuen bere osotasuna lortzen. Istripua izan zuen hegazkinak 2 kanpai bueltan eman zituen eta itxasertzetik gertu ondoratu zen itsasoan. Baina nor zijoan esbastikadun hegazkin hartan? 6 pertsona, guztiak uniforme militar alemanekin. Haietako bat, maila altuko koronela, burdinezko gurutzea zaukana bularrean. Eta nortzen baura, erresista ezagun bat, Belgikako alderdiko burua, Leon de Grel. Einmal wird sie wieder himmelblau, geht's mal drüber und De Grel Balonia legioko ofizial bat izan zen. Legio hori Alemaniako SSI atxikitatko unitate atzerritarra zen. Eta De Grel Bigarren Mundu Gerran erakundearen agintarietako bat bezala nabarmendu zen. Erresismoaren sortzaile ere izan zen. Hau da, faxismoaren adar bat Belgikan. 1929 eta 1945 artean Europan ospe handia lortu zuena. Baina Alemaniarrek aliatuek garaitu zituztela eta Hitler hilda zegoela ikusi zutenean, 3. Reicheko atzerri ministro Joachim von Ribbentropek Belgikarrari esan zion ihes egiteko. Une hartan, De Grel Oslon zegoen, Norvegiako hiriburuan, 5 ofizialekin batera. Albert Speer arkitekto eta armamentu ministro naziaren hegazkina hartu zuten, eta gauez ekin zioten hegaldiari. Baina 2000 kilometro inostean gasolinari gabe geratu ziren. Bere memorietan, Belgikako naziak Stalingradotik Donostiara kapituluan bere iesaldian bizi izan zituen gorabehera batzuk kontatu zituen. Argiak itzalita ari ginen egan egiten, Frantziako airekoen kontrako zutetik iesi. Irun ikusi genuenean hegazkinetik minutu batzuetara eriotza ikusi nuen. Nik ingurura ezagutzen nuen, txikitan Lurdesen gurasoekin uda pasa nuelako urte batzuetan, eta bitan Gipuzkoa bisitatu genuelako. Baina minutu batzuk falta ziren eta hegazkinak ez zuen erregairik. Lur frantzesean lurreratzeak gure amaiera esan nahi zuen. Pilotuak beraz, bere trebetasuna erakusteko, hegazkina vertikalean jarri, azken tantak aprobetxatu eta Donostiara iritsi ginen. Lurdesko Ama Birjinak azken unean salbatzen ninduen. Ich legte täglich nur ein Ei und sonntags auch mal 2. Esan bezala, hegazkinak arkaitz batzuekin talke egin zuen hondartzaren mutur batean, eta ondorioz ura desbideratu eta ondoa jo zuen. Baina, izan daiteke ez da hori bere kontakizuneko pasarterik bitxiena. Biluzik zeuden Espainiar batzuk, taitiarrak ziruditen, ondoratutako hegazkineraino iritsi ziren. Garaiko egunkarien eta bertako lekukoen arabera. Ez zegoen inor biluzirik han, Kontxako hondartzan, eta ez zen inor biluzirik gerturatu hegazkinera, bai ordea pijaman. Ara. Jesus Jimenez izeneko bizilagun bat leherketak iratzarri zuen, eta pijama jantzita agertu zen burrumba entzutean. 2 aldiz pentsatu gabe, ohetik salto egin, eta harin joan zen istripua izan zuten tripulatzaileak salbatzera. Sonntags auch mal 2. Egunean zehar, 100 pertsona hurbildu ziren Heinkel bat ikustera. Hor zabaldu zen zurrumurrua Hitler barruan zigoala. Itsaseko esbastika ikusgarria ikusitakoan, Führeraren abioia izango zela pentsatu zuten askok. Eta oraindik txutxu-mutxu horrek gaur egunera arte dirau. Hitler Donostian hilote zen? Haur batzuk De Greleko hegazkinaren zati batzuk ere hartu zituzten, eta beste zati guztiak Logroñora bidali zituzten. De Grel ordea Donostian geratu zen Mola ospitalean, gaur egungo Atotxe inguruko epaitegietan. Bere aurkako epaiketa egin zuten Belgikan eta heriotza zigorrera kondenatu zuten, baina Frankok babestu egin zuen. Hasiera batean Alemaniara bidali nahi omen zuen, baina De Grelek gutun bat idatzi zion eta babesa eskaini zion. Kartzela zapaldu gabe, De Grel 87 urterekin hil zen, pospozik Malagan.
Kein Ruhm mehr und kein Geld. Und fände ich das große Los, dann fräse ich es bloß. Ich brauchte nie mehr ins Büro. Eskerrik asko Goiuri ez Zarandia, halako kontakizuna gurera ekartzegatik. Zuk uste duzu Hitler abiei hortan zegoela? Ez dakit, esan dute Hitler Argentinan hiltzela lasai, erretiro hartuta, bidelaren babetxean, ez dakit, esango nuke Degrel Alicanten edo Valentzian hiltzen bezala, Malagan. Baina, Oskaro. Nik pitxatuko dut baiet. Itota? Edo norbaitek harrapatu zen nahi? Ez, hiltzera beranduago. Iritsi zela kontxara hegazkin horretan, Degrelen hegazkinean, eta kontxako badia ikusi eta esan zuela, Mengatzen iz. Hemen txegatuko niz. Oslotik. Oslotik? Nik ez dut uste. Ez? Tegit. Ich brauchte nie mehr ins Büro. Ich wäre dämlich, aber froh. Ich wollte, ich wäre ein Huhn. Ich hätte nicht viel zu tun. Ich legte täglich nur ein Ei und sonntags auch mal 2 Juhai. Hitler Donostian hil bazen edo ez bazen, ez dakigu, baina aurrera egin behar dugu guk, eta dagoeneko arratsaldeko 4 eta 27 minutu bueltan ditugula, segituan ditugula, aurrera egingo dugu Laster, keto dietaren inguruan hitz egin behar dugu, eta dagoeneko gurean da, Maili Etxeberria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Well, I was sitting, waiting, wishing you believed in superstitions. Then maybe you'd see the signs. But Lord knows that this world is cruel, and I ain't the Lord, no, I'm just a fool. And loving somebody don't make them love you. Must I always be waiting, waiting on you? Must I always be playing, playing your fool? I sang your songs, I danced your dance, I gave your friends all a chance. Putting up with them wasn't worth never having you. Or maybe you've been through this before, but it's my first time, so please ignore the next few lines, 'cause they're directed at you. I can't always be waiting, waiting on you. I can't always be playing, playing your fool. I keep playing your part, but it's not my scene. Want this plot to twist, I've had enough mystery. Keep building it up, but then you're shooting me down. But I'm already down, just wait a minute. Just sit and wait it. Just wait a minute. Just sit and wait it. Well, if I was in your position, I'd put down all my ammunition. I'd wonder why it taken me so long. But Lord knows that I'm not you, and if I was, I wouldn't be so cruel, 'cause waiting on love ain't so easy to do. Must I always be waiting, waiting on you? Must I always... Sitting, Waiting and Wishing, hementxe ari gara Jack Johnsonen kantua entzuten, eta bai, Gorkak txatean jarri dugun bezalaxe, norbait kafea prestatzera joan da, bai, Gorka, ez du katuko, gezurretan ez gara hasiko. Baina badaukago asko kontatzeko hurrengo ordu erdian, arratsaldeko 6etara bidean, adibidez. Gorka Sante Esteban, zuk keto dieta egiten duzu? Gorkak denak egiten ditu, baina denak batera gainera.
Mai Etxeberria, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, aurreratu dio entzuleari nolabait, ez? Keto dietaren inguruan aritu behar dugula, eta, bueno, akaso ketoa zer den norbaitek ezagutuko du. Pentsatzen dut ondo, denek ezetz, denoi gutxuera bera sonatzen digu, inguruan badugulako ketozalere bat, eta ketozaleak oso intensoak dira, hori onartu behar dizugu. Baina, zer da keto dieta? Bueno, keto dieta dator, inglesezko ketogenic diet kontzeptutik edo horretik ditzaio batzutan keto, da keto dieta edo dieta zetogenikoa. Zetogeniko kontzeptua hori, pixkat zatitze badeu, bueno, hizkuntzalaritzari dagokionez. Alde batetik zetonak eukiko genituzke, zetonak edo inglesezko keto kontzeptua, eta gero genik. Genik hori da genesia, hau da, zetonak sortzearen dieta, ez? Ta orduan galdera da, zer dira zetonak? Zetonak dira, gorputzak energia lortzeko erabiltzen dituen molekula batzuk, gorputzak ez dakigunentzako edo ez dakizunentzako energia karbohidratotitatik lortzen du, edo hori da bere lehendabiziko bidea energia lortzeko, baino karbohidratoak falta zaizkion momentuan, hasten da gorputzean metatuta dagoen grasa hortatik energia lortzen. Ta hortarako sortzen ditu zetonak izena duten molekula batzuk. Orduan, hori da, laburki esan da, dieta zetogenikoak esan nahi duna, ez? Ba, zetona hoien bidezko dieta bat, hau da, gorputzeko grasa janez egiten dugun dieta bat, gutxi gora. If we could live in this moment and just hold it. Beraz, keto dieta oinarritzen da, karbohidratuen, erretzi hortan edo konsumo mugakoan, esango dugu. Hori da, ketoren barruan badaude hainbat korronte edo hainbat modalitate, batzuk zorrotzagoak eta beste batzuk malguagoak, baina ketoren oinarria beti izango da karbohidrato gutxi edo iaia zero kontsumitzea egunero. Gure gorputzak egunero zetosian egoteko, eta zetosian egoteko egon behar du oso murriztuta karbohidratoen kontsumoak. Zein da arazoa? Elikagaiek ez dutela makronutriente bakarra, ez? Osea, zuk elikagai bat jaten dezunean, elikagai horrek eukiko ditu, igual grasak, eukiko ditu proteinak, eukiko ditu karbohidratoak. Orduan, karbohidratoak kentzeko, elikagai asko kendu behar dira. Hasita esaterako, nire kafearen azukretik. Hasita hortik. Baina, bueno, horrek zetogeniko batek errex emango lizuke soluzioa, edulkoratzaile bat bota eta listo. Aspartamo pixka bat. Adibidez. Zek urrotu dut aspartamoa. Gainera, detektatzen dut aspartamo zapore hori gauzetan. Bai? Eta nazka hartzen diot. Bai? Bueno, motasko daudela. Motasko daude, bai. Ongo da baten bat. Beraz, kafearen azukreak soluzio izango luke. Bai. Gaur goiuriko gibarra erosi du bazkaltzeko ogi pixkat euki genezan, hori ere fuera. Hori ere fuera. Eta horrek soluzioa ez dakain erreixa. Ez da gain erreixa. Gero, zetogenikoak dianak eta dauzkate 1000 alternatiba eta ogi keto eta holako gauzak, almendra irina eta arrautzak irindako, baina almendra irina eta arrautzakin nire ustez gehiago da bizkotxo bat, ogi bat baino, ez? Eta ogia gustatzegu, noi gustatzegu, saltxa gustitzea, xurgatzea, eta azkenen almendra irinak ez dakagaitasun hori, orduan. Bueno. Hori badagon neurri batean lotuta, zuk esan nondi goazen, maili nik joaten ni banoa hemen galdera batzu botatzen, baina azken urteetan esaterako irin batzuen aurkako olako gerra deklaratu bat badago, ez? Glutenaren aurkako posizio oso gorrak egon dira, nutrizioaren alor konkretu batzuetatik esango dugu, eta osasun sistemaren alor beste konkretu batzuetatik. Egon daitezke gaur egun topa ditzakezun, medikuak, glutena kentzeko ikaragarrizko joera dutenak naiz eta intolerantzia konkretu bat diagnostikatu ez, egon daitezke naturistak, egon daitezke osteopatak, egon daitezke homeopatak, egon daitezke nutrizionistak, jende askok sortu du alako glutenaren aurkako joera bat, eta zuzenean ez, baina hor ere badago lotura bat, ez, inflamazioaren eta bestelako ustezko ondorioekin lotuta ez. Bai, hor gertatzen dana da kulturalki gure karbohidrato iturri nagusia dala glutena, edo dala garia, ez? Berez arazorik ez legokea priori, eta beti ere diagnostiko baten ondoren, glutena kentzen badegu,
gainontzeko karbohidratoak janezkero, baina kontua da askotan glutenak entzun degunean gelditzen gala karbohidratoi gabe, ez? Edo oso iturri mugatuekin. Eta horrek eragin dezakela karbohidratoi beldur bat sortzea, ez? Hori ator pixka bat, orain dela hamarkada batzuk dieta egiten zutenek grasarik ez zuten jaten, danazan light, danazan desnatado, eta gaur egun pasagea beste aldera. Orain karbohidratoak dira txarrak, dena da sin azukar, eta orain grasak dira onak. Orduan, bueno, bai eta ez? Osea, noski grasak onak dira eta beharrezkoak dira, baino karbohidratoak ere bai. Honek, guen dela urte batzuk oso ospetsu egin zen Atkins dieta. Eta ura ere bazen karbohidrato baxuetan oinarritutako dieta bat, eta ja aztuta dago, ja inork ez du aipatzen nahian, ketoarekin hori gertatuko da. Ez dakit, bai, Atkinsekin batea gero Duncan ere ontzan, eta biak nik uste antzeko parezidoz diala, proteina asko egia da. Hain dela urte asko Montignac izeneko dieta bat egon zan. Hori ez dut ezagutu. Eta hor... ez arrazio. Nire aitak egiten zuen, igual nik neuzken 8 urte. Zegoatzen aiz etxean bizi ginen, eta beraz, ia 30 urte pasadia, baina hor ere antzeko planteamendua zegoen. Izena doktore dauka bintzat? Mediku frantses bazan, eta bai, Montignac dira ditzaion. Baina bai, bueno, denetan erantzeko joera. Hau, akaso azaldu behar dugu, oinarri teoriko zientifiko bat ere izan lezake, ez, karbohidratoaren metabolizazioak sortzen duena, eta berez oinarrian ukilezake zentzu bat, kontua muturrera ematen dela, ez? Claro, de hecho, keto dieta edo dieta cetogenikoa 20. hamarkadan edo 20. hamarkadan sortzen da epilepsia dun pazienteak tratatzeko. Ez, pixka bat gertatzen da, aktimelarekin gertatu zana. Aktimela sortu zen patologia konkretu batzutarako, ez zuten nahiko diru ateratzen, eta esan zuten, benga, goazen mundu guztiari saltze hau. Eta nik uste keto dietarekin pixka berdina gertatu dela, ez? Ikusi zen, paziente epileptikoetan oso emaitza honak emate zitula, benga, oain salduko deu. Eta, klaro, orain zertarako saltzen da, pixua galtzeko. Ez da, saltzen epilepsia atakeak murrizteko. Orduan, nundik egiten dian gauzak ere oso importantea da, eta noski daukala oinarri zientifiko bat, eta noski daudela onurak demostratuta ez, baina askotan onurak ez dira balantza batean jartzen. Ze dena ez da onura beti euki, osea, erabaki bat hartzen duzu momentuan, gauzatzuk galtzen ari zea eta beste batzuk irabazten, ez? Ta, orduan, balantza hori jartzea importantea da, eta nik uste gaur egun askotan ez dala jartzen balantza hori. Baby, do you want? Baby, do you want? Baby, do you want me? No. Beraz, esan dezakegu onura batzuk badituela, keto dietak, kasu konkretu batzutan zentzua izan lezake, iaia guztiak bezala. Bai, hori da. Hau kendu didate, noski hipertentsoa zarelako eta horrek tentsioarentzako ez duelako laguntzen, edo azido uriko asko baduzu, kenduko dizute mariskoa edo garagardoa, ez dakit, gauza asko daude horrez, beraz gauza batzuk zentzu izango dute. Ketoaren barruan ere, kontestu konkretu batzutan, beraz, testu inguru batzutan, ontzate eman genezaken dieta da, kalteak edo arriskoak ere baditu. Bai, onuren artean, nagusia edo da, ikerketa pila daude, eta, ikerketa batzuk interesak dituzte atzetik, edo ikerketa guztiek interesak dituzte atzetik ez, baina bai demostratu da autofagiako gaitasuna hobetzen dula. Autofagia da gure zelulek bere buruaren suizidioa eragitea, esan dezagun, horri eskerrez, mutazioak egiten ditulako gure sistemak, orduan. Autofagia hori noski dela garrantzitsua eta autofagia hori erregulatzea noski dela garrantzitsua. Keto dietak laguntzen du erregulazio hortan, erregulazio hori hobetuz, baino ez da tresna bakarra, ez? Badibez, indar kirolarekin landu dezakegu hori. Beste onura bat, esaten dute kontzentrazioa hobetzen dela, zergatik, nola insulina mailak oso konstanteak dian odolean, ez dagoen ez pikorik, burmuinak hobeto funtzionatzen dula. Eta gero, gaur egun, lehendabiziko puntuan saltzen da onura da, gozea galtzen dezula, ez? Apetitua galtzen dezula, hori onura bat da? Bueno, hori onura bat da, pixua galdu nahi badezu, baina, klaro, horrek dakarrenakin, ez? Hori da lagun keto batek esango lizuken, guerdiko 12:00 doket goze bat ja, da, eske goizen hidratoa jandituzu. Ijo nahi porkulartzea, hostia pakin. Hauke mania jendeak bere joera nutrizionalak zuri inposatu behar izateko. Bai, nutrizionalak eta ez nutrizionalak. So much cavalry came and tore up the tracks again. In the winter of 65, we were hungry, just barely alive. I took the train to Richmond that fell. It was a time I remember.
ari gara Joan Baez entzuten, ez da nahite izan, baina hau izan zen 70ko hamarkadan mugindu vegetarianoaren defendatzaile amorratu horietako bat, bueno, horrek ere izan zuen berea. Beraz, onuren artean horiek, zuk diozun bezala, ez da gatu behar, gose falta onura bat. Otea den, akaso muturreko gosea, apetito asko duen jendeak kontrolatzea lortuko du zerbait horrela, ez dakit, baina ez dakit oso nadan, ez? Nik nire zalantza dazkat. Bai. Bueno, baina oraindik onuren zerrendan ari zara. Bueno, ustezko onurena. Baintxe ja, gosearena ustezko onuretan jarri dugu. Bai, asteriskoakin. Baina beste txamponaren aldea erakutsi behar du. Bai, nik ustet, kontraesan edo arrisku edo ez dakit handiena dela oso murriztailea dela, ez? Lehen esan dugu elikagaiak ez dutela nutriente bakar bat, eta elikagai asko daude karbohidratoa dituztena, eta horrek suposatzen dugunez, ustet dela gehienez 20 gramo karbohidrato janditzak ez egunean, ez nago oso seguru. Ezin dezu ez zer jan, oso dieta murriztailea da. Eta horrek eragin dezake zure elikadurarekin daukazun harreman hori alteratzea grabe. Joan Baez aipatu dugula beste, musikari edo, zera Linda McCartney etorri zaite burura, hau izan da vegetarianismoaren beste defendatze gizutxetan bat, eta ekipo ziklista bat sortu zuten, Linda McCartney Food markaren, babesletza apean edo, eta horre, suposatzen da ziklista guztiak eta denek egiten zutela, dieta vegetarianoa. Kasu horretan gainera ez sinismen politiko batetik, baizik eta, imposizio ekonomiko batetik, ez? Ezuk ekipontan egoteko, eta zituen urte gehiek iraun, baina, horako mugimenduak ere egon dira. Baina tira, ezkara vegetarianismoa zari, keto dieta zari gara, eta keto dietaren inguruan, esango dut, keto dieta goi-mailako kirolan ere asko aplikatzen zen, orain gutxiago, batez ere azidosi arrisku horiek ere aintzat hartu zituztelako eta ikararrezko kontrola exigitzen zuelako goi-mailako kirolean, eta goi-mailako kirolariek bazuten gaitasun hori odolaren azidosi hori neurtzeko etengabe, baina gure kasuetan hori askoz arriskutsuagoa den zerbait da, ez daukagu normalean baliabiderik edo joerarik etengabeko kontrolpean egoteko, ez maili? Bai, oenegia da modan jartzen nahi dela, dieta zetogenikoa egiten duten pertsonek, partxea erostea, diabetesa daukaten pertsonek erabiltzen duten partxe hori, konektatzen duten mobileko aplikazioa eta neurtzen dituzte neurtzen dute insulina, neurtzen dituzte zetonak, eta beste aukera da test, hemoglobina neurtzeko erabiltzen duten test berdina, ziztada bat iten dezu, odoltanto bat atera, eta horrekin ere neurtu daiteke. Modan jartzen nahi da, keto munduaren barruan, baina horrera interesak ongoia, ez? Norbaitaiko da berazten kontu hortara. Tokidanetan bezala. Diabetesa dutenak esango dute, azken aldian, dieta keto jarraitzen dutenak partxeekin, azkar argaldu nahi dutenak, ozenpik, medikamenduakin, gaixuak, diabetikoak. Danak entzeie. Bai, pena bateat. Beraz, konsiente bintzat bat dira batzuk, keto dietak sorditzaken arriskuaz, azidosi hortaz, ez dakit, hor ere lehen aipatu duzu ez, apetitoa galtzea onura bat ote den, jagin marko litzateke etengabe zure odoleko azidosian neurtzen egoteko arriskupean dieta bat egita oso onuragarria den, baina gero galdetuko izu zure iritziagatik. Zer jan daiteke keto dietan beraz? Jan daitezke, beraien, klaro, keto dieta da, grasatan altua, karbohidratotan baixua eta proteinan normala, ez? Uste, Dunkaren adibezala hiperproteikoa, kasu hontan uste ez. Dunkaren aragi gorria oso babestuta zegoen? Hori da. Keton ezain beste. Ez da pekatu bat aragi gorria? Bai, baina hemen da grasa asako.
Orduan, egia da, proteinak izan behar dula, proteina garbia deitzen zaiona edo, ez? Osea, proteina bakarrik daukan elikagaia, hau da, haragia, arraia, arrautzak, mariskoa, gazta, gero kozinatzeko garaian erabiltzen dira olioa, mantekila, gi, nata asko, nata pila bat. Gi da mantekila klarifikada, Ayurvedan eta Indialdean asko erabiltzen da, digestiboagoa dela esate dute ez, laktosak entzaio. Orduan, bueno, da grasa puroago bat esan dezagun. Maionesa asko erabiltzen da, fruitu lehorrak, fruitu lehorren irinak ere bai ez, irinak azkenean ordezkatzen dialako fruitu lehor irinekin, aziak, azeitunak, aguakatea, eta gero frutatan fruitu gorriak bakarrik, eta barazkietan, osto berdeko barazkiak, eta gero klasifikazio dago tipo A. Imaginatzen dut, egongo dela karbohidrato kantitateangatik taula bat, karbohidratoko puruan arabera, orduan tipo A-koak, pues, komentatzen duen alkatxofak, esparragoak, olako estilokoak. Tomateare bai, baino neurtuta, dio ez kalabaza ez. Hor, almidoia duten produktuek ja ez, Hori da. Artoa ezingo dute. Artoa ez, patata ez, boniatoa ez, yuka ez. Hori da. Eta bueno, gero espeziak, kakao purua, eta gozagarriak azukraren ordez, gehien erabiltzen dena eritritol. Eritritol. Bai. March crops dying neath the dead sun. We've been praying but no good comes. The dogs howling, the home stripped. Zeiune? Ez grazien dit bilatzen. Bai, Googleen bilaketat egin dutela ikusteko, pixkat. Nik bai dakat, sortu zai galdera bat. Ze puntoraino da bat eragarria keto dieta ze, bueno, askotan, aipatu dugu ez, oso defenotzaileak dia gauza batenak. Adiez, vegetarianismo batekin, veganismo batekin, ez da inerrisa bateratzea, ez? Veganismoakin esango nizuke imposiblea dela. Vegetarianismoakin haun, baino... Eskezin dituzu lekaleak jan. Orduan, arrautzak, gazta, eske inkluso soja teksturizatua dela proteina gehien dakan elikagaiak karbohidratu dazka. Orduan ez da bat ere... Osa, badago jendea, baino... Barazki batzuk eta gazta arrautza... Eta frutu lehorrak eta aztiak. Bueno, nik banon lagun bat, glutenari intolerantea zana, eta autopertsonalez veganoa zena. Eta, bueno, hor ere ez ziren ekuazioan aukera gehiegi sortzen, baina, karo, arek, ez dakit, ontxoak edo txampiñoia jaten zituen, eta ez dakit, oiek adiez keto bate jaten ote dituen, ez dakit... Uste baietz, uste nahiko bajoa dira karbohidratotan, ez din kaso gehiagirik, Amaian egon liateke bai. Eraz bai, ez da kombinazio horrexago. Bueno, ez dakit galdera gehiago dozkagun, ze azken galdera bat badago eta da mailen iritzia zein den jakitea. Ez dakit, nutrizionista baten iritzia zein den jakitea, azken finean, ez? Gero norberak nahi duen egingo du noski, dagoeneko egiten duen bezala, baina tira zuri iritzia zautu nahi dugu, bai. Bueno, bai uste dut, ez, gaur egun oso posizionatu dagoela gizarta, edo superralde edo superkontra, eta gauzak inoiz ez diala hain grisa, oza, hain beltzak edo hain txuriak, eta badaudela onurak, ez? Ontan ere, baina irutzait oso dieta murriztaile bat eta epeluzean eramateko oso zaila. Orduan, eta hortaz aparte, elikadurarekiko harremana orokorrean ez munduko honena, kontuan hartu beharko litzakela lehendabizi, zenolako harremana dakan elikadurakin eta gorputzakin. Batez ere, baldin badi joa, ketoitea pixua galtzeko. Ja, hortikan aurrea, sin mas. Eta hortaz aparte, jolin, aigea esaten, barazki gutxi edala kontsumitzen, lekale gutxi kontsumitzen dela. Eta guain, keto dietan eske ez da konsumitzen. Orduan, pixkat kontra esankorra irutzait, gaude krisi klimatikoan puntu batean, non, edo aragian konsuma murrizte deu ja, bai jasangarritasune beira, bai inkluso ekonomiari beira, ez zait jasangarria irutzen. Ez pixkat, dieta paleo eramaten duen jende hau bezala, hartzeula goizean mantekila barra erditan sartuta kafea eta
Ba, igual zuri onurak emango ezkizu, baina igual ez da munduko gauzai jasangarriena, ez? Hori kontsumitzea orduan. Bakoitzak erabaki dezala, baina ustet gaur egun gauden puntuan ez dala munduko aukerarik koherentena, eta oandik ta gutxigo pixua galtzeko bada. Baldimada patologia konkretu bati erantzuteko eta epe konkretu batean, ba, bueno, igual ondo jun daiteke, probatu ez dakezu, baino kontuz. Eta beste honen batean Mailerekin itzien barko dugu nola da, aldizkako baraua edo... Bai, baraualdi, bai. Bai, ayuno intermitente. Bai, aldizkako baraua uste dut, ez? Bai. Eta badugu hemen gertu gaur bitxina etorri zegu lagun bat, eta ura orain horretan dabil. Bueno, gero dago jende asko biak itituna keto gehi aldizkako baraua. Bueno. Lagun honako mendia, uste eskuti jute gara. Nik aurrekoan entzun nion kirolari euskaldun bati, bera gomendatzen zuela eguzki orduetan bakarrik jatea. Hau da, ez balin badago eguzkirik, ja izkutatu bada eguzkia, ez jan. Beraz, udaran gehiago jaten du neguan baino. Pentsatzen dut baiet. Bueno, ez da logika horren arabera, Bai. Eguzki ordutan. Bai, eta orduan ni nahastu egiten naiz hainbeste dieta eta hainbeste gomendio eta bai da. Ez, horrek ere badauka azalpen evolutibo bat, ez? Baina, bueno, ez gea bizi basoan eguzki... Osa bai, logika bat dauka, baino. Bai, ziurrenik garai batean ez zuten gauaz basoan erdian edo tribuetan gauaz jango, edo bai, ez dakit. Etxean hainbeste otordu iten, ez dara. Zua egin eta jaten hasi, ez? Zego, Juri? Bai. Zer dezu? Hitz bat esan dezu eta grazia egin dit. Zer esan dut? Esan dezu. Ez dutela gabaz, jango. Gabaz. Bizkaitxarra, zu, batian. Gabaz zinek esaten da, ez? Maialen Teiabidek esaten du gabaz. Maialenek mutrikoera egiten du, bai, hor txean bugan, bai. Gabaz. Ni gabaz batutan esatet. Zeizu gustatzen? Eski baiet, euskalki guztiak dira politak. Entzule agurgarrio Goiuri ditzaile gustatzen nik gabaz esaten. Hold me tight and keep me along. Ba, Fridonia entzuten egingo ditugu urrengo minutuak, Heaven Bells honekin, eta jarraituko dugu hausnartzen mikrotik kanpo, gure dieten inguruan akaso, Mailiri gure frigorifiko erakutsi behar diogu Goiuri. Ez. Ez, lasai. Erakuste begazu ere ez dute paituko. Ez? Guk ere ez dugu epaitzen, jendeak keto egiten badu, fasting egiten badu, paleo egiten badu, ez nik pakean uzten diaten bitartean, nik pakean uzten diet. Hori garbi daukat. Baina bai, badaukat lagun bat, ketoa, Wow, gorka, ze pixua zen. Ala! Are gehiago, bihar afaria prestatuko du nire lagun honek, eta prestatu harritu, nola da errezeta hau, etxen pixka bat, bain txizango dizuet, uztet Frantzian ohikoagoa dala, tartiflet. Ez dakit, frantzesa da tartiflet? Bai, frantzesa da. Ba, tartifleta da, baina horrein herrian, patata festa bat, ez? Patata, gazta, tipula, eta askotan hiru beharra botatzen zaio, ardo txuria... Nata pixka bate bai, ez? Nata pixka bat, bai. Eta hori inbar du keto? Labean, ja nola egiten da. Ketoak, guri lagun ketoak hori pasatu behar du, baina ez da keto. Bihar orduan dietatik kanpo. Hori da, bere transgresioak egiten ditu, bueno. Hori ere bida, maite zaituztegu, zuen ideia oso finkoak dozkezuen, baina tarteka ideia horiekin ere lausoak zaretenak. Eskertzen da. Batez ere ketoak ze arroza leku askotan bi lagunentzako ateratzen dute, eta orduan bazoaz lagun honekin bazkaltzera, eta zin duzu arroza eskatu, ze bera ketoa egiten aria. Horrelako negoziazioak ondo etortzen dira.
Mai Etxeberria, ez dakite gaineratzeko zerbait geratzen zaigun, eta bestela agurtu egingo zaitugu, eta agurtu egingo ditugu rentzuleak, Bai, bakoitzak ikusi dezala zer egin, baina beti ondo informatzeko eta ez toki batetik bakarrik. Hori da. Eta batez ere, zure lagunaren gomendioa jarraituta baino, pixkat, informazio profesionalagoa bilatzen saiatu. Ez askotan horrela baizatea, eske lagun batek esan dit, hasi dela keto egiten eta galdu ditula 15 kilo. Bai, nos ha jodido. Eta ordura arte bizitzan kirolik eginez eta bapatean hasi da astean 7 egun kirola egiten eta keto egiten hasi da eta gainera gutxi jaten eta auskalo zer eta igual hemendiken 5 urtetara zure laguna ikusten duzu eta ez da ja horrela egongo. Beraz, pixkate gauzei filtroare jarri bat. Informazioa beti pintzekin. Bai, kontukin. Nahi baina etorri zidan tipo bat, inongo harreman berezirik gaina ezagun bat. Eta zemuz da ondo eta no seke eta bai, ikuste zaitut mejoratuta. Eske... Gainera, mejoratuta. Gainera, esaldi horrek nazka pixete ematen. Piskat bai. Nere aitak ere erabiltzen du. Mejoratuta. Eta nire aitak ere asko erabiltzen du, hori izan gabe. Eozin modutara esan da ere, eta nik zuri galdetu aldizut. Ez? Baina, tiponek, aita sikiera aita da. Aguantatzen ditu, aita bezalare aguantatu behar dituenak, tarteka, uzten diozu horrelako gauzak esaten. Tiponek esatit, pues mira, mami, ikus nazazu ni. Eta, igual, pixua galduta zegoen, ez da gine gaspalde honen ikusita. Hau da dena, zain mina, jengibrea, zain mina. Nikoizetan, zain mina txikitu, egosi, eta zain mina, eta honek erretzen du dena, eta tal, eta jaten de zain mina, goiz, eguerdi, arratsalde gau, komprate unos cuantos jengibres, baina, hiri inork, galdetu aldik, ezer, nik zain mina jaten dut, baina, usatzen zaitu infusioan edo ez da baina jazta, ez den nire dieta oinarrituko zain minean, zuk esate jazulako kaletik topatu jazun baten. Desde logo. Bere estomagoa nola da onere beiratu marko litzake, Beiratu marko litzake, bai, eta hori, eutzi jazu, pak. Hau esan da, zain mina limoizukoarekin eta azukre pixkatekin oso limona da goxoa geratzen da, baina batzuk patxarra otatzen diote, eta hori norberaren aukeren. Zain minak gauza askotarako balio du. Xuxiarekin ere tortzen da arroxa hori jateko da, ez ez gozea pasa Londresen. Zain minak gratis izatezan da, hor asko jate genuen batzuk. Baua zela, bai, astelena bukatzeko gogoa daukala June Romatet Ibargurenek, bai ez June? Bueno. Guztua zinean? Ini guztua honen. Baina, etxeagute gore gogoa. Ez, hanka ondo jartzeko gogoa. Iko txaua. Zuzen mantentzeko. Iko txaua. June Romatet Ibarguren ondo bidean datorren astelen arte? Bai, ez, datorren astelen arte, espero. Ondo bidean eta bide guztietatik barrena. Goiuri Zeizarandia. Bihar arte. Orain lotara, ez, Ez. Ez. Loa da nutrizio zela, inbar da pulamentu pixkatekin. Euski jazta honian. Horia, euski jazta honian. Eta ez du alio zein ordutan oain logura bainez ez. Goiuri lainotuta dago. Ez, esnatu naiz. Loa oso gauza serioa da. Egunen batean maili kontatu erko dugu nutrizio, dituko dugu tradizionalean, nutrizio zientifikoan, lo egiteak eta lo ordutegik daukaten garrantzia. Itzengo dugu. Hortaz ere itzengo dugu. Perfecto. Goiuri, bihar arte. Ari botxitxua. Nahikoa dugu. Mai Etxeberria ondo bidean, aste pare baten bueltan hemen ikusiko dugu elkar berriro. Eta zuen zule plazerra baduzu bihar arratsaldeko 4:05 gu hemen izango gara. Ez dakigu zertan, ez dakigu nola, baino hemen izango gara. Zuekin arratsaldeko 6etarako tarte igarotzeko orain informazioaren ari hemen naiz irratian. Ondo izan, aio. Keep calm and bigarren kafea.
Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia.